Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, inauteriak izpide izan ditugu aste honetan, esan daiteke 2023ko Euskal Herriko festa denboraldiari ere eman diogula hasiera, giro ederra izango da une honetan Idiazabalen edo Abadiñon esate baterako. Son handikoak dira bai Abadiñoko San Blasak. Gaur azoka eguna dute 76 ekoizleren produktuak izan dira bertan ikusgai. Gazta, ogia, eztia, barazkiak, esnekiak, sagardoa eta txakolina erosi ahal izan dira postu horietan eta 160 abelburu ere izan dira azokan. Artisauen azoka ere izan da, 26 ekoizle izan dira bertan eta bitxiak, kosmetika naturala eta eskuz egindako arropa jasangarria izan dute erakusgai. Ez da plantxarra, saio amaitu ostean Abadiño aldera bueltatxo bat egitea. Abadiño San Blasetan, botelloiak eskinetan, gazteak dibertitzeko, gure herriko festetan, Abadiño San Blasetan. Gaur festan ibili eta bihar goizean agian danbor soinua izango du buruan norbaitek. Tira, biharko agian egokiagoa da makil soinua, ez? Izan ere bihar Santageda bezpera da eta kopla eta makil soinurik ez da faltako Euskal Herriko txoko askotan. Usadio zaharrei eutxiz, kopla zaharra kantatzera aterako dira leku askotan, elkarte, abesbatza, gazte talde eta antzekoak. Hainbat lekutan kopla zahar horiekin batera bapatekoak ere sartzen dituzte. Gero eta ohikoagoak izaten dira bertsolariek ere parte hartzea Santa eske horietan. Bueno, gu ez gara kopla kantatzen hasiko ez, bestela guri aterako dizkigute koplak. Zorrion etxe ondako denoi, olese egitera gatoz. Aterik ate oitura zaharrak, hauten berritzeko asmoz. Gu kopla edo bertso kantari azten bagara agian norbaitek salaketaren bat jarriko digu, baina lasai, hori gertatzen bada, abokaturen batek musutruk lagunduko digu, ze gaur abokatuen nazioarteko eguna da. Abokatu izateak hainbat egiteko eta eskumen biltzen ditu bere baitan, aholkularitza, prozesu judizialetan defentsa lana egitea eta zuzenbidearekin lotura duten alor ezberdinetako gaiak kudeatzea dira egiteko hoietako batzuk. Herrialde bakoitzeko legediarekin bat, zuzenbide publikoko edo pribatuko alor ezberdinetan espezializatzen dira. Historian zehar abokatuen inguruko hainbat esaldi xelebre entzun izan ditugu. Franz Kafkak hauxe esan zuen. Abokatu bat 10.000 hiltzeko dokumentu bat idatzi eta horri laburpen deitzen dion pertsona bat da. Edo Robert Louis Stevensonek berriz ondoko esaldia bota zuen. Konpromisoa da abokaturik onena eta ekonomikoena. Nik ez dakitze konpromiso mota eta norekin ote zuen, baina gaurko egunez 1910 kadena eleta Gasteizko apez piku nafarrak aurrei izen euskaldunak jartzea debekatu zuen. Euskaldun ugarik esan zioten euren seme-alabak ez zituztela bataiatuko euskarazko izenekin ez bazen. Horren aurrean hausnarketa paternalaz haien asmoak atzera botatzen zituzten. Apezpikuaren ustetan abertzaletasunak gaztei adimena ilundu eta bihotza usteltzen zien. Kadena eleta hil eta hilabete batzuetara Erromak aurrei izen euskaldunak jartzeko debekua bertan bera utzi zuen. Ez dakinik, adimen iluna eta bihotz ustel xamarra zuena eleta bera ez ote zen. Oh yes, sendurikan baldu, oh yes, burua dut galdu, oh yes, sendurikan baldu, oh yes, burua dut galdu.
festa giroan hasi gara, baina tentsioa areagotzen ari da, Tira, lasatu gaitezen. Piztia musikarekin baretzen diren moduan, Gaurko egunez jaio zen Felix Mendelssohn, kompositore alemaniarra 1809an. Txikitatik nabarmendu zen musikaren munduan eta horregatik bigarren Mozart bat bezala hartu izan da. 15 urte zituenerako uzta bikaina zuen osatua, 12 sinfonia, kordentzako 5 kuarteto, 9 fuga, pianoren zatein bat pieza, 2 opereta komiko bat, kantata bat, organoentzako 4 pieza, piano eta violinarentzako sonata bat, trio bat, piano eta kordentzat, opera bat eta kamara kontzertu bat idatziak zituen. Gainera, 14 urte zituela, bere orkesta propia sortu zuen. Europa osoan zehar ibili zen, orkestra ezberdinak zuzentzen. Bitarte horretan, konposatzeari ez zion utzi eta sinfonia gehiago ere idatzi zituen. Berlineko Arte Akademiako musika saila zuzentzeko eskaintza onartu zion Gilles bosgarren erregeari 1854an. Lan guzti horrek erabat hustuta utzi zuen. Horren ondorioz, buruko min jasangaitza jasaten hasi zen 1855 urtean, eta azkenerako handik 2 urtera 1857an hiltzen 38 urterekin. Gaurko egunak badu beste izendapen bat ere, musika hiltzen eguna bezala ezagutzen da otsailaren 3 hau. 1959an Buddy Holly, Richie Valens eta J.P. The Big Booper Richardson Iowako Clear Lakeen ondoan hil ziren hegazkin istripu batean. Garai hartan, Holly eta bere banda, Waylon Jennings, Tommy Allsap eta Carl Bunch Winter Dance Party turra egiten ari ziren Ameriketako estatu batuetako mendebaldean zehar. Valens, Richardson eta Dion and the Belmonts taldeak ere batu ziren tur horretara. Bidaiak luzeak ziren eta autobus hotzetan egiten ziren abeslarien eztarriei eraginez. Clear Lakeen kontzertu eman eta gero, Hollyk erabaki zuen hegazkin bat hartzea Minnesotako Murjedera joateko. Richardsonek sukarra zuenez, Jenningsek hartu zuen bere lekua eta Allsapek bere aulkia galdu zuen Valensen aurka txanpon jaurtiketa batekin. Hegazkina aireratu eta gutxira, gauez eta eguraldi txarrarekin pilotoak kontrola galdu zuen eta talka egin zuen lurraren aurka. Hegazkineko guztiak hil ziren. 1971an Don McLean abeslariak eta musikagileak American Pie abestian musika hiltzen eguna zela abestu zuen. Eta etzen horrekin eta izen horrekin ezagutzen da. Did you write the book of love and do you have faith in God above? If the Bible tells you so. Azken aipamen bat ere egin nahi genuke saioko edukietan sartu aurretik, eta azkena izan arren bere garrantzi ere baduena. Izan ere, gaurko egunez jaio zen 1821an Bristolen Elizabeth Blackwell, mediku lanbidean sartu zen munduko lehen emakumea. Bere aitaren heriotzaren ostean, medikuntza praktikoan lan egiteko helburuarekin hasi zituen ikasketak. 10 unibertsitatek bere eskaerari uko egin zien, New Yorkeko Gineran onartu zuten arte, 1859ko urtarrilaren 11an, Amerikako Estatu Batuetako medikuntzako doktore titulua eskuratzen lehenengo emakumea bihurtu zen. Sendabide batean, zornedun sekrezio batek bere ezkerreko begia zipriztindu zuen eta itxu bihurtu zuen. Horrek ere kirurgialari karreraren amaiera suposatzen zuen. Bere aizparekin erizaintza eskola bat ireki zuen eta 1878an medikuntza unibertsitatea sortu zuen. Urrengo urtean Inglaterrara itzuli zen, erretiratu arte ginekologia katedran jardunez, 1907 hil zen Blackwell. Tira, hasi barko dugu gaurko saioa aletzen, Julen. Tira, Inigo, gaur mai lan bikoitza egiten jarri behar dugu. Goizean aurkeztu den Ahozao jaialdiaren ingurukoak ezagutuko ditugu berehala, Mai Gorostiaga berarekin, Ane Guevararekin eta Iñaki Carreterorekin. Dona Peianiz Nieto ere etorriko zaigu eta jolasearen inguruan arituko gara. Eta Angel Cuerdorekin Namibiatik Botswanarako bidea egingo dugu, pendiente genuen bide hori, beraz gaur ere bidaiatzera. Bueno, hasi egin beharko dugu. Aste bukatzeko saioa hasi. A ber, galtzen ari naiz, Izu gaur etorri zara, Mai, baina hemen astea luze egiten ari zaigu batzuoi. Otsaiak 3 ditu gaur eta ostirala da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete.
zuekin jaun Andreok Makondoko Turreko laugarren etapan 7. motoan da Mai Gorostiaga Roseti Pozo arratsaldean. Arratsaldeon ekipo, arratsaldeon bigarren kafe zaleok Makondotik jeisten egin ez mendi batetik baino atzean koko daukat. Kaixo, koko naiz, eta gaur San Blasetan Santagedan arteko diferentzia azalduko izuet. Koko kabestu dezake Santageda, Mai? Santageda! Barkatu baino, gaur Epi eta Blasen santua da. Ostra, kaixo! Eta epikoa zure sarrera, Mai. Eskerrak guztioni oreka pixkat jartzeko etorri den alegiko semea. Julen Goikoetxea Orbegozo, arratsaldean. Baita zuei ere. Beste aste betez gurekin ioteko martxan bai. Bai, baina martxa honetan horrela jarraitzen badu, agian gutxi geratzen zait, Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 524 du. Arratsaldeak 4 eta 18 minutu oraintxe. Otsaiak 3 eta guere 3 eta parean beste bi dauzkagula 5. Bider 5, 25 eta otsaiak 3 dituela 28. Hain zuzen ere, otsaiaren egunak. Bueno, edo gutxi gora behera. Esandakoa, ongi etorri guztioi bigarren kafera mentxe naiz irratian, urrengo 2 orduetan zuekin goxo aritzeko intentzioarekin. To think maybe you love me now, baby, I'm sure. And I just can't wait till the day when you knock on my door. Now every time I go to the mailbox, gotta hold myself. Asko maite dute jendeak kantuak bidaltzea, eta gaur jaso dute bai, bertsio berezi hau, Walking on Sunshine-en jazzistik zen bertsio hau. Eta iruditu zait bazuela, honek ere bere rolloa gaurko saioa biatzeko. Mai, zein da zure maite duta? Wow, beida, simple, gaur, maititu zikoinak. Bai, bakizu ez zeba, gaur goizean esnatu nahi zenen etorri zait, karo, nire ama, bizirik zegonean, gaurko egunean, beti lehenengo esaldia zela etzan egunon, eta por San Blas la zigoina beraz. Gaur zelako otsaiak 3 San Blas, eta bueno, ez dakit refraneroa, gustu gustatzen zaizula, refranzalea edo esara sarrak gustoko dituela edo, baina gaurko egunez urtero esnatzean eta gozaldu baino lehen, beti entzuten nuen esaldi hori, ez? Por San Blas la zigoina beraz. Eta ez dakit zeba, baina gaur goizean esnatu nahi zenean, etorri zaitlen, ziztu bizian, esara zarrori nire burura. Eta ze polita da, hasten direnean etortzen, gerturatzen. Adibidez, martxoak bat ospatzen dute Martenitza festa Bulgarian, eta horrek esan nahi du, honea etortzen dira zikoinak otsaiak 3, baina Bulgariara iparraldego dagolako, martxoak bat iristen dira area, eta festa bat egiten dute. Askotan esara zarren atzean, zenbat historio daude, eta zenbat jakinduria, ez? Maite ditu zikoinak. Pentsa, non esan ez du, Bulgarian edo Romanian? Bulgarian Martenitza festa eta Abadiñon Martitzenetik gaurko festa prestatzen. Justo. Eskerrik asko puztela, banoa etxera, agur. Hemen Gorka Santestebanek esan digu, kaixo, zer moduz, Gorka, zu ondo eta gu? Tira, nire gaurko maite duta da, gaur bazkaldu dut Donostiko unin, eta zetaz pentsatu dut eta haze janari goxoa, gainera, desgaitasuna eramaten duten jendeakin. Beraz, bai, Donostiko Unibertsitateko katerina edo menua, jatetxea, desgaitasun ezberdina dituen jendeak kudeatzen du, Gorka, hori maite duzu, eta bestalde, gutaz pentsatu duzu, pentsatzen dut, gutaz pentsatu duzula. Ze polilla. Eskerrik asko, Gorka. Julen Goikoetxea Orbegozo, zein da zure maite duta? Lehen da bizi esan barut, hasiera gogorra doala, Benetan. Tira. Txiste txarren alde kantidade eta kalitatea, kalitate atletik oso txarrak ari dira izaten, beraz, ez dakit, reklamazio horri bat edo zerbait eskatu behar du, gauzat esango dizut, ontan enaiz adose hongo, alegia, onartzen du nire txisteak oso txarrak direnean da kritikatzen dituzunean. Are gehiago esango dut, hori onartzen dut, ez dut onartzen txiste hauengatik parra egin eta gero kritikatzen dituzunean. Uste dut, konstituzioak jasota behar lukela,
ezin dela, txiste baten ondoren parra egin da gero, ez etxarra zan da, ja, par batean. Nork egin du barre? Bueno, hori beste batutarako aplikatzeko modukoa litzateke, ez hain beste orain aipatzeko. Baina tiraz, pasezkizu gustatu Julen, saiatuko naiz aurrerantzean txiste hobeak egiten. Jarri oso folklore pizkat, igual kritikisa. Wow. Labok eta hogeita hoi, eta zeiak hartu jaun behar dugu. Tira. Nik esango nuke gure gonbidatuei gustatu zaizkiela nire txiste txarrak. Beti, kortesiazko irriparre batek ez du esan nahi gustatu zaizkienik, Inigo? Barkatu goza, esango izutea, izea, gutxitzen, irriparrera, barre algara dei genezaken zerbait. Nik ikusten ditut, biak, ez dut esango arnasestuka, barrezka. Alperrik ari gara, Entzun, Julen, entzun. Bueno, pizkat egiten dugu barregira esan, bai. Parrezkari Ziren dira. txarrak izan. Bueno, tira. Divertigarriak. Barregita osasuntxo, hemen da. Eta txiste txarra barruan gordetzea ere, bai, hori kontatu egin behar dira, beraz. Arratsalden Euskal Herria, bagoaz etxera. Bueno, zuk folklore pixat eskatu jazu, da nik korrontziren fandango bekarri dut, Eta egit mai, ondo? Primeran. Vale. Bueno, Julen, vale, saiatuko nahi zobetzen alaren nire txiste. Lasai. Margen asko dako zubetzeko, tio, beraz, eutxi goiari. Nire maite duta, motx-motxean esan da, aste honetan, ez dakit, seguntzen aste arte uste dut, atera nintzen hemendik, irratitik, arratsaldeko 6:30 zazpiela orden gutxi buelta hori zen, eta, oraindik ez zegoen erabat ilun. Eta esan nuen, tira, ari gara, ari deguna luzatzen, eta pixkanaka, ez dakit, 15 egunen buruan edo, akaso arratsaldeko 7 oraindik ere, ez da erabat ilun egongo, eta maite dut hori, eguna luzatzen joatea, arratsalde iluntze luze horiek izatea, hemendik ateratzen garenean, zerbait egin alizateko. Ze hona den, konturatzen zarenean, ikustuto izan zela, atzo eran egun, ez? Aste artean nik egin Aste artean, zerua oskarbi zegoen, hori da. eta orduan konturatu alizatea, ez da egin noiz izan den momentu hori, baino, atxaleko 7 eta oraindik ez du ilundu, ez? Eta golpetik konturatzen zara, astetan minutuka egunak irabazi duen tartetxo hori, batean tartetxo majo badala. Eta azken astetan eukidun arazo izan da ez dugula eguzkiri ikusi, zeru garbirik ez dugula ikusi, euripian eta lainopean egon gara, eta lehengoan, horixe maite dute, eguna luzatzea. Fernando Polilla hoi Julen. Bai, ona. Dantzan dakinarentzako ederra. Dantzarako. Jotzen dakinarentzat. Hori ere bai. Nire maite dutak azken aldian tarteka lotzen ditut inauteriekin, badatoz inauteriak eta inauteri zalegaren ontzako, fetxa polita dira. Eta azken urteetan atera dugu igandean alako, konparsa bat, esango dut, zuzeneko musika egiten, zuzeneko emanaldi bat egiten, antzerkia eta musika eta kantua eta dantza eta pixkat, lantaldearen arabera urtero aldatzen, dantzari gehiago badaude, dantza gehiago, espalin badaude, antzerki gehiago, musikari gutxiago, eta beste. Eta horten krisi egoeran izan ginen, ze batek ezin zuen, bestek ez da gize, bertan bera ustekotan aritu ginen. Naizue, baina seguro, nik uste mendik eta handi baten gainatuko dugula eta sortuko dugula zerbait, gure egoerara egokitzen dana. Eta atzun saiatu genuen lehenengo aldiz. Eta zoragarri juntzaren saioa, baina hori ez da kontua. Kontua da gaur goizen, bi pertsone galdetu datela, aizuta, aurten ere, atera bardezue beste urte hauetan bezala, eta, pentsa, orain arte inork ez galdetu eta baina norbait fijatu da gure emanaldi horietan atzon saiatu ze poza emate jazun bi pertsonak gaur goizen ez zuela beste munduko zer espero baina hortxe aterako gara eta poza mandit jendea badago inauterien zai eta bakoitzak bere batzuk inauterietan igual jarrera aktiboagoa besteak inauterietan gozatzeko denbora gehiago eta azken urteetan tolosan inauterietan zuzeneko emanaldiak, musika eta bestelakoak zertxo bait sustatu nahian ibili daudeletxea eta hortik sortu dira, bizpairu batzuk lehenagotik aritzen zirenak, bestearen bat animatu dena, pixat berreskuratzeko akaso inauterien esentziare badena, bai musikatik, bai ez dakit bakarizketa edo antzerkitxotik edo jarrera komikoetatik ere urtetan zaratak zanpatu duen hori berriro ari da gertatzen eta loraldi hori izan da dira ongi etorria, hori da nire maite dute. Bejon deizuela? Eskerrik asko, Julen. Ane Guevara, Iñaki Carretera, arratsaldean. Arratsaldean.
Lasai, ez dago iritzi zehatz gehiagorik eman behar, nire txiste txarren inguruan, baina zuen maite dut entzun nahi du? Garaia delako maite dut animali jaio berrien usaina. Era? Eta ze jaiotzeko garaia da, barkatu kalekume ardi jaiotzen diruaren. Eta oso polita da jaio berriak direnian, zikinak, gurasok amak garbitu, eta usaindu. Eta bizitzaren usaina daka. Ze ona. Edo dokate. Inoiz ez dezu egin hori? Ez dezu? Ez. Merezi du. Hospitaletan pertsonak ere, baina hospitaletan beste usaina dago. Baina etxan jaiozkero, zikinak, zarata, mina, baina txiki hartzen dezu, eta biziaren usaina dakate. Bai, sinistu dizu. Egia da, dio Iñaki Carreterok. Baina musika igo dut, iruditu zaidalako hain hausnarketa polita, hain momentu ederra. Jode, zertan kalekume izatea. Ez du ala inoiz ardi bat jaiotzen ikusi. Eta txisteik ez du bota. Nik hau zuan... Baina eske jakinin behar da, txisteak noiz egin eta noiz ez. Hau poetikoa zen. Bai. Zer polita. Da, Iñaki, zuzara poesia, bai. Telefonoa nahi? Ba, daukat. Tinderra, guai gila da. Nege bara, zeina zure maite duta? Naiz garriko hain poetikoa, baina enuen esangoz, ez da oso ekologikoa, baina niri bainatzea asko gustatzen zait. Lehen Baskarian egon gara hor erdi historia, erdi bukatu ezin batekin, baina niri bainatzea, pila gustatzen zait. Kontra esan umelen kluba sortu behar badugu, ni prest, nik ere badozkat kontra esan horiek, badakit ez tala oso ekologikoa eta bar, baina tarteka bainera... Ni bainera gainera oso txikia daukat, orduan, ematen dit pena baina ez hain bestez. Eta enuen ez esango, bainatzea gustatzen zaidala, ez delako oso ekologikoa, pentsatu du beste gauza bat, eta niri gildak asko gustatzen zaizkit. Beste bat, bez? Hau dira... Eta inoiz ez dut probatu gilda bat baineran, baina agia... Hori galaitu behar nizun. Lehen esan du gustatzen zaiola baineran sartzea, baina batzutan zigarro batekin gilda bezala. Ez gilda, ez. Bai, gilda, nola ditzen zan aktor... Rita Hayworth da. Rita Hayworth, bai. Gilda, baina gilda zan persona, ja. Bai, gilda zan persona, eta erretzezun zigarro luzeskoitako bat... Nik ere badakit gauzak lotzen. Gusten dugu, bai. Kostata. Horrengoan baineran zuetaz gogoratuko naiz. Bueno, ondo da, gogoratzen zarenean, mezu bat bota iguzu eta guk esango dugu. Momentu honetan, gu bigarren kafe egiten ari gara eta nege bara baineran dago. Gila edo ez gila... Aprobetxatuz, argia dago lakalen, ja. Hori da. Baina, zer nahiago izaten duzu baineran argi egotea edo kandelen argi pixkate iunagoa, inciensoa, beste giro intimoago bat, edo zein balio dizu? Edo zer balio, bai. Edo zerekin, ura bero egotearekin, listo. Bai, asko gustatzen zait. Garestia da, baina gaur egun ez, ura ez da egitasko garezitu da, baina ura berotzea oso garestia da. Egia da. Araban ere gehiago. Igual horregatik enaizen beste bainatzen, ez? Araban gara honetan ura iritsiko da etxera, 5 pasi gradutara, eta hori eraman behar da, ez dakit, hola, konfort xamar den 38, 40 gradutara, nio? Kandelak igual jarri, baina tuberi azpiti. Korrontziren aldapan kantu honekin, arratsaldeko 4:00 heldu gara, eta oraintxe abiatuko dugu, behingo zola tajuz eta serio gaurko saioa, oso gauza serio hitz egin behar dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Patuaren eraginez, egur eta olfinez. Patuaren eraginez, egur eta olfinez. Partitzeko mundu minez, zeari putze ginez. Triste dago lurrosoa.
Horri zuriaren tripetan, kuku jolasean dabiltza irudimenak kolore bihurtutako hitzak. Horri zuriaren tripetan, kobazuloak sakon egiten du barrura. Auskalo nongo noizko txokora. Horri zuriaren tripetan dimentsio berrien diztirak urrutira zabaltzen ditu oihartzunak. Ipuinak kontatzea, eskutaketan jolastea da, ezkutuko begiak zuren zirrikituetan kilimaka sentitzea. Intziriak ere zerki egun senti, hemen bihar gaur da beti. Irati Goikoetxea Asura Barrenaren hitzak dira, ez ditut nire egingo, ez dut impostorearena egingo, baina hitz horiek idatzi ditu hain zuzen ere gaur zuekin aurkeztu nahi dugun edo sakon ezagutu nahi dugun ahozkotasunaren nazioarteko jaialdiaren ahozahoren 2023 edizio ontarako. Sardagiak Kalabazan eta atera dadila bigarren kafearen laborategian gaur gurekin daukagun lagun hirukotea, zenmai esan da bezala, figura bikoitzan hariko da Julen. Bi maien artean jarriko dugu. Hau da, musean jokatu nahi 3 izan eta batek 2 bikoteekin jokatzea bezala. Gutxi gora, bera. Hor dago, Mai. Eskerrik asko, bai gaur goizean aurkeztu da, prentsa horrekoa izan da, 16. edizio honetaz, hau 23 eta gurekin batera egon dira Jose Mari Karrere jundala, txalden ekitaldi bat zeukalako, eta gurekin gelditu dira Nere Bara eta Iñaki Carretero, ezagutzen dute bigarren kafea zer den, eta ez dakit, hasi zuek esaten, zuentzako ze suposatu izan da, hau jaialdia. Niretzako suposatu du ofizio bat. Ze ni, ez nekien, ipuin kontalari izango nintzela, ez nuen imaginatzen, baina hor banuen hor gusanillo bat, eta behin ama hartu nuen, ama leku guztietara laguntzen hauelako batzuetan, eskatzen badiot, eta eskerrak hemendik. Eta behin, ordizira joan ginen, lehiak eta badago, ipuina kontatzen dira, ez daki zer, aho, eta ni, hor, begira, lehiak eta asko edo jaialdi asko, beti kanpoan, beti urrun, beti, naiz heltzen, eta batean, ordizin ordu batean heldu ginen, sartu ginen arrizko jauregi batetara, eta 5 ipuin entzun nituen, flipatu nuen, eta esan nuen, ostras, datorren urtean ni hor egongo naiz. Eta nuen zalantzarik izan, Mai ezagutu nuen, Bea ezagutu nuen, Iñaki Carretero zegoen aurkezle, eta hor oso denbora... Ezaguna ginen, ja. Nik ezagutzen txikia zanean. Hori da. Oso txikia. Horin baino txikiago. Claro, nintzen konsiente ezagutzen ginela, baina bai. Eta... Esan, zure adinaren suizidio ariketa egin beharrik etzen aukan Iñaki, baina... Agerian geratu zaigu, belaunaldi ezberdin zaretela, bai. Nik ezagutu nuen mukutxia zenian, eta kendu, gatarro pasoko diazula eta hola, baino. Eta de repente bitu zurekin hortzan, ostras, urteak pasatia, Ke ba? Ni batak izin den naranjito eta zukez. Naranjito justo bai, baina hortxe, bai. Ez garaziko. Guazen gure liburuari buruz hitzeiteko, segertatu zan, ordu. Eta gauza da, arrizko jauregi horretara sartu ipuinak entzut, eta argi ikusi nuen, urrengo urtean horregongo nintzela. Eta urrengo urtean horregon nintzen, ipuinak kontatu nituen, eta geroztik ezin gelditu. Orduan, niretzako hau da, aukera oso polit bat, ezagutzen duzu jendea, entzuten dituzu ipuinak, ez dakit, oso egun politak dira osagokoak, bai. Niretzako izan zen, lehen esan dudan bezala, niretzako izan zen talde bat, pertsonak, herriak edo jaialdia, nire usain duzutenak. Eta niretzako oso garrantzitza izan zen, ze beti ipuin kontaketa oso lan bakartia da, eta derrepente konturatzea, badagoela jendia maite dula zure lana, entzun nahi dula zu kontatzen desuna, zurekin kontatzen dutenak, eta importantzia ematen duela zure lanari, hori niretzako izan zen, edo, ez dakit izan zen, edo hori indakadan saborea, edo usainan ere barrun. Ez dakit, niretzako izan zen oso aukera polita ikusteko Euskal Herriko jendia beti ezagutzen zenuen, liburutegitean, izenak eta hola, baino, hor begiz ez. Eta repente guztia, badotela, zegoela Euskal Herrian beste ero batzuk, horako gauzetan sartzen zirela, eta ez bakarrik artistak, eruak horako gauzak antolatzeko, hori niretzako garrantzitsua izan zen. Eta gero urtek, aurkezle, eta nordizeko jauregien zati bat naiz. Baina benetan, nire ustez,
gauza hon, euskal narratzaientzako izan behar da etxea. Zakit, handik pasa behar jakiteko zer den, baina gehien bat horregatik da, xumea, haundila, eta niz eta xumea eta haundila izan, batera, usaintzen zaituzte. Eta pertsonek usaina dukagu. Eta kontuak eta ipuinak usaina dakate. Usain hori gero eta urrutigatik entzuten da, usaintzen da, besan da. Mai, gaur goizen ari ginen hemen Julen da biok programa ikusten, bueno, aurreko batean ere beira da bota genion zurekin hemen, baina emanaldi mordoa, esango nuke 60 ekitaldi dira edo? Hortik 60 batola, 30 artista. Abiatu zenutenean, lehenengo ahozago hartan, zenbat emanaldirekin abiatu zineten? Uste 6 emanaldi, eta 6 artista batola, 4 kanpotarrak eta 2 euskaldun bakarrik. Ziren Itziarrekale eta Jose Mari Karrere. Gero urte batzuk pasa ondoren jaso zituzten lehenengo urrezko kalabazasariak, 2 horiek. Itziarrekalde eta Jose Mari Karrere referente izan direla aipatzen digutenean hainbat ipuin kontalariek, ez da kasualitatea. Ez da kasualitatea. Han ere eurak bazeuden hasiera hietan. Bai, eta beste izen batzuke bai. Iñaki Carretero beste referentea bada, oso gaztea hasi zalako. Gaztea da, baina eske hasi zan 14 urtekin narratzen. Orduan da dinosaurio gazte bat. Agian ez dakit Jurasiko, Kretastiko, ez dakit nola dejoa ordena, ez? Baina igual Pleistoze, ez dakit nungu. Kuriosa da, baina belaunaldiei begira, Iñaki Carreterok badio, Ane Guevara mukizu bazela ezagutu zuela, uste dut Itziarrekaldek ere esan dezakela Iñaki Carretero mukizu ezagutu zuela, behintzat belaunaldi aldetik emango luke ala izateko. Bai. Baina ezagutu ginean ja helduak. Ja, helduak zinatenean. Helduak, adinekin. Bai. Politena kasuetan dago, 6 artistekin hasi ginen eta hori 2 euskaldunak bakarri eta egun 30 artista, 5 kanpotarra, 25 euskaldunak. 60 ekitaldi, 19 herri, ez dakit, hilabete eta piko iraute, osea, ez da hilabete bakarrik. Pasaden urtean Iñakik idatzi zuen testu bat jaialdi bukaeran, esaten lortu duzue martxoa ipuin hilabetea bihurtzen horrelako zehoz ere. Bai, bete apirila da letren zea, letren literatura hilabetea baldin bada apirila zeatik ez martxua lehenengo askotasuna. Ipuinen hila, ez? Eta... Bai. Ez, jarraitu. Ez dakizu. Ez, besterik gabe. Iñaki zuk esan duzu ez, azkenean Maiek orain aipatu du, hasieran 6 ekitaldirekin, orain 23. ekitaldi honetan 60 ekitaldi inguru izango direla. Akaso zuk esan duzun horren bidetik, hau da, zuk ikusi zenuen, bazela zuk egiten zenuena egiten zuen jende gehiago, zuk zoro bezala izendatu dizuzun, zoro gehiago. Eta akaso hori bada, sare hori zabaltzen joatearen... Bai, seguro que, ipuintzale pilo bat ziren, garai hartan bai, profesionalak, hiru batola profesionalak, esaten badegu, bueno, porque egune bai zer da profesionaltasuna, hortik jaten edo horretara dedikatzen, ez? Baina bai, seguro que kutsatu dira, edo konstientik izan dira, ero gehiago badaudela tribu hortan, bai, aipatu dugu, etxea izan barzala ipuin kontalarientzako, euskaldi ipuin kontalarientzako, kanpotarrak etortzen direnean jaialdira, hitz hau erabiltzen dute tribu bat aurkitu dut. Zarete tribu bat euskal kontalariok. Eta oso kurioso da, porque urtean zehar ez gara elkar ikusten. Bai boloengatik edo iturengatik edo oso gutxitan ikusten gara. Eta bapaten izten jaialdia edo daude urtean zehar beste hitzordu konkretuk nun biltzen gara eta tribu bihurtzen gara, egia da. Eta kanpotarrek somatzen usaintzen dute zea hori, tribu hori. Gero galdetuko dizute, gehiagotan galdetu dizuen zerbait Mai, ze ahozkotasuna bada kontzeptu zabalxamar bat, eta jendeak izan dezake buruan, baina non hasten da eta non amaitzen da ahozkotasuna, eta kaso mugoiek lausoak behar dute izan. Baina hori baino lehenago, tola prestatzen zuazte erantzuna. Erreferentzia bat bada, ahozkotasunean, Euskal Herri mailan, esango nuke, estatu mailan eta nazioartean ere, badela dagoeneko ahozao, erreferentzia bat eta pixkate, zuek esaten duzu ez, Euskal kontalariak, bai, Euskal kontalarien, baina kaso nazioartean ere lotura asko sortu dituzten euskal kontalarien, etxe bat, ez? Bai, leheno, zegoen bai, baina igual bisitari
bisitari bezala, ez? Igual, Jose Mari Carretero, adibidez Brasilen egon zela, edo Kanaria uarteetan, edo, bueno, asko mugitu dira, edo Itziarrekale Kolombian, ez dakit zer, orduan ezagunak ginen, baina, bisitari bezala. Eta bapaten bihurtu gara, como helburu turistiko bezala, esan dezakegu, ez? Metaforarekin jarraitzen, guain, kanpotik asko getortzen dira gure jaialdira esagutzeko zer egiten den hemen, eta nola egiten den hemen. Gure hasieran helburu bat zala kanpokoa ekarri, guk ikasteko eta gurea aberasteko, baina gertatzen ari dena da, kanpotik etortzen dira gurekin ikasten ere. Mai handiko ipuin kontanik daude Euskal Herrin bai. Beti saiatzen gara, hasi berriak bai programatzen, eta aukera ematen, trampolina bihurtzen, baina egia esan behar duguna da, maixo handiak ditugula gure artean. Badaude dozena bat, kontalari puskak direla. Iñaki, ipuin kontalari, ahozkotasuna, non daude mugak, zer da zer dira ahozao jaialdian izango diren 30 ahozkotasun lari horiek? Ahozkotasun azkenean da kontatzea, eta norbait egotea entzuten. Gero jasatia zer da narratzaile bat, edo han beti katazkagu kezkak, ez? Nik adibidez, nik esaten dut, ni narratzailean naiz, aktorioz naizelako. Ni kontatzen dut, ni naizen bezala, eta barruan dakadana. Eta da kontatzea eta entzutea. Nik uste hor dagoela grina, ez? Eta gero konturatzea ere, kontatzen dezunean, pentsatu berdezu familikoei kontatzen ari zarela. Horrek zer esan nahi du, usainarekin berriz. Ipuina kontatzerakoan, usaindu behar zaitu, entzuleak. Ez dago laugarren pareta bat niretzako. Osea, ez dakit nola esan da, ni normalen gainen nik ez dut ikasi, nik egon naiz kalean entzuten nituen, beti trenean juten nintzinean belarria presnekan entzuteko, eta gero, askatzen nituen gauzak. Eta iruditzen zait, nik gustatzen zait ahozkotasuna lotzea horrekin, ez? Familiko girua, laugarren pareta hori ez dagoela. Zu izatea kontatzen zerbait. Gustoko dakazulako. Eta gainean, batzutan askotan esaten den, nidara mat 25 urte lanian aurten, hau da bizilana, eta banekan egotia, 25 urte hauek bakarri 8 ipuinekin. Eta jendeak bat urtero, eta entzune ditu historia berak. Aitonek lehen gertatzen bezala, aitona dator eta bakizu zipuin kontatu behar du, baina kontatu hori. Eta da guai, ez? Eta zurekin hasi diren aurrak, igual zuripuinak entzun dute beak gaztea zirenian, eta oin dazkate 40 urte ekartzen dute bere semek, eta nire dut entzun ipuin hori, eta forma beran. Eta da guai, ez? Oinetzako hori da ahozkotasuna, da zerbait kontatzea, norbaitek entzuten duen, berea egiten du, eta hori berriz kontatzeko. Bestela hiltzen da ahozkotasuna. Jarraituko dugu urrengo minutuetan oraindik lasaitasunez Ane Guevara, Iñaki Carretero eta Mai Gorostiagarekin, baina bide batez esan barri zuegu dagoeneko iritsi dela gure laborategira gure emozioterapeuta, Dona Pianiz Nieto, arratsaldeon Dona, sartu da hori xilik eta korrika. Eta sare sozialetan bi galdera bota dizkizuegu, gero berarekin aztertzeko bat da. Zertara jolastu zinen azkeneko aldiz eta noiz? Eta bigarrena, jolasa faltan somatzen duzu zure egunerokoan? Jolasaren inguruan, jolasaren binkulo emozionaletan eta giro horretan ariko gara, arratsaldeko 5 pasatzen direne horretan, baina jarraituko du beste jolas batzutan, itzen jolasetan, eta Ane Gabarari galdetuko diotez non dagoen muga ipuin kontalari, narratzaile, dena ote den espazio polit bat, non elkarbanatzen duzuen zerbait, akaso ez du garantzia berezirik banatzeak eta orduan ez diogu garantzia gehiagorik eman behar, baina tira, entzule pixkat kokatze aldera ere galdetzen dizuetago. Oso galdera zaila da, ze beti gaude ez, antzesten duzu, kontatzen duzu, baina hau txiste bat da, baina hau monologo bat da, ez? Asko gustatzen zaigu gainera gauza klasifikatzea, eta orduan sartzen gara debate batzuetan amaitu ezinak, ze bakoitzak bere gustoak, bere... Baina niretzako oso garrantzitsua da, edo igual Iñaki Carretero eta Itziarrek aldetik bastante gertu ibili naizelako batzuetan, baina niretzako bai kontalaritza da oso zure pertsonatik kanpora. Niretzako
pozik egongo banintza bezala kontatzen dudanean, eske ikusten da, ez du funtzionatzen. Kontatzen duzu zure pertsonatik eta zure momentuko egoeratik, eta orduan horregatik aldatzen dira ipuinak, saio bakoitzeko, horregatik saio batzuk dira marabillosoak eta beste batzuk ostras aurkikuntza bat, ez? Niretzako garrantzitsua da, zure pertsonatik eta zintzoa izaten, hau naiz ni, edo ari naiz egiten ni naizela. Ez, igual, ez, eta hori aurkitzen duzunean, kontatzen duzu lasai, kontatzen duzu nahi duzuna, behar duzuna, zuretzat importantea dena, eta zure modura. Orduan, nola ez da hori ondaterako, ez? Eta nik uste dut, edo ni gutxienez, nago beti niri zintzotasun horren bila, eta ipuinak ere, baina niri gustatzen zaizkit, niri importanteak iruditzen zaizkit, orduan jakingo dut komunikatzen, ez? Baina, ezean didate ipuina oso polita dela, eske igual niri ezait ateratzen orain ipuin hori, ez? Eta orduan oso benetazkoa da kontatzea, niretzat. Horrekin ere, elotzen pixka bat, aritik tiratzen oso interesgarria da pedagogia hori, ez? Bai egin behar degula kontalario gure buruarekin, bai gremioan, eta bai pedagogia publikoarekin egin behar dela. Ez da berdina kontalari ikuskizun bat, edo ikuskizun bat ipuinekin, edo ipuin musikatuak, edo ipuin mota ezberdinatuko daude, eta, bueno, gero eta gehiago ikusten badegu, formatzen ari bagara, eta horri buruz hitz egiten badegu, oso interesgarria da, hartuko dugu kriterion bat, eta kritiko bihurtuko gara zentzurenean, oso nada, kritiko, hau ez zait gustatzen, ez zait nahiago eta hau beste hau ez, formakuntza azken finean, bai, eta uste dut, hau zaun urrengo urteetako erronka hoi izan behar da, ez? Nola pedagogia berin batez ere gure buruarekin, eta argi izendatzen gauzak, porque ez da bat ona eta ez da txarra, baina ondo dago jakiten zer dan edo zer ez den disiplina bako. Eta gauza bat argi, nire ustez argi dago, hauskotasunean ipuinarekin, entzulek jolastu behar du ipuinarekin. Eta agian, jak esan duzu jolasten garen asko gutxi, entzulek ipuinakin jolastu behar du. Eta horrexegatik agian jendeak ez du nahi ipuinak entzun. Ze jolasten duena arriskutsua bihurtzen da. Eta hori niretzako da oso zoragarria, eta horrexegatik batzutan ez duten entzutea ipuinak. Nahi dute ipuin disfrazatutak edo ez dakit nola esan, bai? Baina hori, hauskotasunean entzuleak, eta ez dut esaten nola da hori esetateatzen hori nitza. Zuk zerbait antzerki bat ikusten duzunean zuzara, ikuslea bai gila da. Espesito. Bueno, igual, ez que hainbeste txiste, baina ikuslek, baina entzulek, hori da, nik entzulek jolastu behar dute zerekin, ipuinarekin. Entzulek. Ikuslek, hagen jolasten du ez dez, baina nire ustez, hauskotasunean puntu hori, joku hori egon behar da. Ados, interesgarria dosnorketa, eta... Benetan, ez dakit gero zengo. Gero donarekin ere emango digu. Jolasten duena, bai, arriskutsua dela, baietz. Horrexegatik parkeak daude antolatutak ez jolasteko. Aurra eskapatzen da, mina egiten dut, baina arriskutsua da, baina pentsatzen ari zara, zerbait gertatu zaizu, eta hemen da kasu historio bat betirako. Ez, gelditu zaizu zaurila, eta horrengoan zea, jazta. Jolastea, arriskutsua da, eta horrexegatik ez dugu guzten, aurrei jolasten. Eta, bueno, aurrei eta gutxiago heldu, Bueno, horren inguruan ariko gara gero donarekin, batez ere hori aurrek eta helduek, zemat jolasten dugun. Galdera hori bota du gure saretan, eta erantzun denek argi eta garbi erakutsi digute, baietz, jendeak faltan botatzen duela jolastea. Beraz, ariko gara gero horrekin, baina bai, ni ados nago, Iñakirekin batez ere kontalaritzan jolasetik asko dagoela, eta entzulearekin jolastea, eta entzuleak ipuinarekin jolastea, eta entzumen aktibo batek sortzen duela jarduera aktibo hori, eta jarduera aktibo hori jolasa da, ez da entzumen hutsa, ez? Hankagorri batekin, jaio berri batekin, zer da lehenengo jolasa? Gurasoen keinuak eta doinuak. Txikitatik dakazu, ikasten ari zara eta jolasten ari zara. Baina, hoi gero erako zen. Baina gustatzen zaigu ez, zeharkakotasun hau eta gaiak pixkat bata bestearekin nahasten direnean. Hausnarketa praktikoagoetara joan da, maia aipatu dugu ez, hauza horren nazioartekotasun hori, euskal kontalari onenak,
edo onenetako ia denak egongo dira aurten ere hauzaon, eta nazioartetik ere, ez dakit, Belgika, Nicaragua, Polinesia, Frantziarra, Mexiko, Japonia, baten bate utziko dut hortik, lehen ibili nahi zemen, Nigeria, Espainiar estatutik ere, Riosatik ere badatoz, mundu osoko jende asko, eta horrek ere jartzen du kontzeptu bat hor mai gainean berriro ez, inoiz aipatu duguna, eta da mundu ikuskeren eta imaginarioen anistasuna, eta era berean berdintasuna. Ze askotan oso urrunetik ere badago ahozkotasunean antzekotasunak erakusteko gaitasun ikaragarria, ez? Bai, ala da, gero Angel Cuerdo bai etorriko da, eta uste berarekin edo... Uste Angelekin Botswana eta Namibia ingururagoaz? Beste modu hori bidaiatzeko, ez? Claro, gauza da zure gorputza mugitzea beste lekuetara, eta ipuinai esker, ipuin kontalari esker, artistei esker, etortzen direnean, da beste modu bat ezagutzeko beste kultura hori, jakinduria kosmogoniak, mitologiak, zer ekartzen digute hango herrialdetatik, eta beti oso interesgarria, irekitzen da ate bat, irekitzen da, horregatik aurtengo kartelaren irudia hortik datorre bai, ez? Kalabaza forma duen ate hori liburu baten barruan, nun pasatzen zara beste imaginario batera, beste dimensio batera, eta kontrakua bai, porque dimensio hortan bizi diren izakik pasatzen dira gure realitatera bai, oso interesgarria da, kanpotarrak ekartzen dugunean, aberasten dute pilo bat jaialdia, eta modu berean, beraiek eramaten dute beraien herrialdetara guk daukaguna. Gure mitologi potentea, gure hainbeste kontalari onak, eta bai juten dira kontzeptu horrekin esaten, ostras, Euskal Herrin zerbait gertatu da kontalaritzarekin. Gaurko agerraldi horretan, gaurko aurkezpenean mai primizia bat ere, primizia bat ez, aurreratu duzue, jakidea eman duzue, aurten sari berezi bat ematen duzu urtero, eta aurten sari horrek ere protagonista berezi izango duela. Aneri botako dugu erronka hori esateko, bai. Premizia da urrezko kalabaza sariak banatzen ditugunean, beti 3 kalabaza saria izaten dira normalian, bat euskal narratzaile batentzako, hori jakingo da bere momentuan, beste bat kanpoko eragile bat edo atzerritar bat edo, eta beti ematen dugu sari bat, pertsona bat, bere bizitzan asko lagundu dula kontalaritza, naiz eta kontalari ez izan, edo beste, adibidez pasaren urtean Gentil Baratza elkartea tangoak, edo Galtzagorri elkarteko itzea Suizarreta jaso zuene bai, eta hortengoa oso berezia da, idazle ezaguna, eta bere tesiak osonak direla, dala Angel Lertxundi, primizia, bum, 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 bum. Bombazo informatibo. Lehenengo urrezko kalabaza saria 23, Angel Lertxundik jasoko du, eta zorionak hemendik, etorriko da jasotzea martxoak 25, topaketara. Eta han seinalatzen zen horregatik, porque topaketa egunean zabalduko dira urrezko kalabaza horiek, eta han izango dugu hor islari bezala, beste islariekin batera, aurtengo dema dala itzorduak, zeba. Oso proposamen polita bota zuen Maik, eta pixkat hori Euskal Herriko mapa bat egin, kontalaritza mundua ikusteko mapa hundi batean, eta esateko jakiteko Arabarro Gipuzkoan zer egiten den, Gipuzkoan, eta jake hain gertu, ez? Gutxi gora bera gauden, disfrutatu alizateko denak batera, indarrak batzeko, batak besteari batzeko zer egiten duen, eta bestea kopiatzeko, segatik ez? Eta orduan, martxoko 25ko goiza, pasatuko dugu Euskal Herriko elementutxo batzuk, eta aipatuko ditut, ez da? Dorleta Kortazar etorriko da Gipuzkoatik, Inez Bengoa Nafarroatik, Jokin Irugarai Iparraldetik, Bego eta Pedro Alabazan etorriko dira Bizkaiatik, Nineu Arabatik joango naiz, gure kontutxoa kontatzera, zer egiten dugun edo zer egin nahiko genuke, ze batzuetan egitea oso zaila da, lan hau hori bakartia da, zaila da, batzuetan ez dakigu ez da zer dena oskotasun hori, ez? Eta orduan gogo horiek eta egiten ari den guzti hori kontatzeko hor egongo gara, eta Jose Mari Karrerek dinamizatuko du pizka bat inor denboraz espasatzeko, eta pizka kontatzeko elkarri.
erronka gutxura erabixe da, ez? Askotan, gu 16 urte hau zabantolatzen, eta goin dela 2-3 urte, kontalari batek, ez nekien hau existitzen. 13 urte eta gero, eta etzenekin Euskal Herria ez daina handia. Eta gure buruari esaten genuen, gertatuko da gauza bera beste ekitaldiekin, maratoiak, ez dakit, liburutegiko programazio importanteek, edo horrelako ikastarok, eta zeba ez, hartu genuen herrialde bakoitzeko arduradun bat edo, eta bota genuen, ikerketa bat egin behar dezu, zure eskualden zer dago, bilatu, harrien azpitik. Zer egiten zan eta ez da egiten, zer egiten da egun, eta etorkizuna begira, nola lortu sinergiak, eta nola behintzat enteratu guztiok zer egiten ari den euskal kontalaritzan, ez? Eta ekintza hau zabali dago, ez da bakarrik kontalarintzako, oso un polita izaten da, ordu bete hitzaldia, entzuten dituzu kausak, gero goten da ipuin kontaketa bat, Josi Jorriko da, Japoniatik. Joan ikustera, mesedez. Bai, lehen esan deguna, kanpotik etortzen diren jendeak asko erakusten gaituzte, kanpotik etortzen den jende bat pertsonek erakusten gaituzte. Zer desberdin garen? Baina ze berdin garen. Hoi da, zoragarria. Eta badakazu entzutia, ze gertatzen da, ipuinakin, gero Josi entzungo dezue, gero bertzolari, gero egongo da dantza, azkenean jai bada. Eta ez, inbitatuta daude, jende. Irekia da. Data zin da, martxoaren amaieran? Martxoako 25. 9:00 hasten da, amarotzen. Eta, egun pasa ederra, zostakit, izugarria da. Oso egun polita da. Gero, karo... Amaiketako, kalabaza madalenak. Bai, kafe hartzen dugu, muffin de kalabaza. Auzoko panaderikoak espreski iten dizkigu muffin de kalabaza. Ez dakit gure kalabaza magikori dastatzeko bai. Helburua egun horretan dela, euskal kontalarik ez dutela nin behar. Etortzen dira, mai jarrita, Orduan, horregatik hitzaldik, kanpoko artista bat, dantzaldi, elkarrekin bazkaldu, zenbat proiektu sortu dira horrelako bazkarietan. Karo, neko bakartia da lan hau. Narratzaileek askotan bakarrik daude, liburutegi batea jun, herri batea jun, eskola batea jun, eta gure buruarekin, gure erronkekin. Eta baten, egin nahi detan, ideia antzeko badaukat, edo ni musika jarriko ez zure ikuskizunean, edo zuzenduko izut, edo euskalo, ez? Eta proiektu oso polita jaio dira horrelako bazkarin. Eta nik esango nuke, joaten zarela etxera seguruago. Ze, klaro, zuzoaz hori zure liburutegira, ez dakit oso ondo nola egiten dudan, joaten zara ikustera beste batzuk, baina horrela tarte bat hitz egiteko, zure paranoia guztia kontatzeko, zure nahiak, eta justo jende guzti horrek ulertzen zaitu, ulertzen dut dena. Eta orduan, itzultzen zara, oso seguru de, horrela bizi daiteke, eta horrelakoa naiz, eta ze ondo ni bezalako jende asko dagoela. Edo inkluso nahi dira deitzen diazue dinosorio, baina juten ez da, ostras, peio, ostras, abide, hori da, itziar, ostras, ondo sartu da, eta ez dako. Dinosauren artean errespetatzen dira elkarre. Eta derrepente baita ikustea kontalaritza kanpo dauden jendea, tortzen dela entzutea, eta gustatzen zaio, eta parte hartzen dute, eta azkenean guk lan, ezakit, gure lana da, eta igual barrutik ikusten dugu, baina kanpotik erentzutia eta ikustia, askoa berazten gaitu. Iñaki Carretero, Ane Guevara, bioi agur esango dizuegu, arratsaleko 5 bueltan ditugulako eta azken orduaren bila egin bar dugulako salto, baina badakizu, guk aitzakiak segituan bilatzen ditugula, zuekin kafe gehiago hartzeko, kakapila bidean, kakapila ozaon eta martxoaren 25 itzordu hortarako gonbitea Julen ulertu dugu. Beraz, itzordua... Argi eta garbi joateko esan digute. Itzordua agendan argi eta garbi... Zupadak asoinez etortzea, zure argitik, ez? Bai, bizikletan oinez, etorriko naiz. Zure herrira gerturatzen gara ere, zure herrira. Bai, badakit. Aizue, mila esker eta laizter arte. Mai Gorostiaga Pozo gurekin geratuko da, baina horrengoz isilik, bagoaz korrika batean, arratsaleko 5 puntuan ditugula, naiz irratiaren estudio zentraletara, Garazi Castaño lankidea, antxe dugu azken orduak hartzeko. Garazi, arratsaldeon. Arratsaldeon, Inigo. Tira ba, aipatuko lehenengo ordukoa,
Paco Rabanne diseinatzaile ospetsua zen dela. Paco Rabanne izenarekin ezaguna zen Francisco Rabanne da Curbo Pasaian jaio zen. 1934ean eta aspaldi erretiratu zen moda mundutik. 88 urterekin hilda ezagunak diren arrazoiak tarteko. Britainia Frantseseko bere etxean. Eta horretaz gain Euskal Herrira itzuli berrian ere Pasagirre Hernandez gaztetxatutako gazteak oso jarritu duela jakindako gaur. Defentsaren abokatuak asko uzteko egindako eskaerari uko egin dio epaileak. Defentsak krimenaren polizia ikerketaren atestatua baliogabetzeko eskatu zuen, joan den hilean, atestatua modu arbitrarioan eta era desegokian eginda zegoela argudiatua, besteak beste, kronologiari dagokionez. Bere bezeroaren behin-behineko askatasuna ere eskatu zuen. Auzia daraman epaileak uko egin dio gaztea aske uzteari eta errefuxiatu egin du polizia atestatuaren deuseztatzea. Idazkian, defentsak aurkeztutako argudioi erantzun egin dio epaileak, azaldu du besteak beste ikertutako gertakarien larritasuna ikusita, polizia aginbide asko egin zirela, horietako batzuk aldi berean. Horrek, dokumentazioaren ordena kronologikoa jarraitzea zinezkoa egiten duela ere gaineratu du. Hala ere, epailearen ustetan nahikoa zantzu daude kartzelan dagoen ikertua hilketaren egilea dela ondorioztatzeko barkatu, lekukoen deklarazioak, bat-bateko adierazpenak eta segurtasun kamararen irudiak kontuan hartuta. Horiexek azken ordukoak Inigo, ez dizuet denbora gehiago lapurtuko, arratsaldeko 6etan itzuliko gara. Eskerrik asko bagarazi eta esandako arratsaldeko 6etan xehetasun eta zehaztasun gehiagotan murgiltzeko aukera izango dugu beraz. Garazi kastaina gurtuta gu bagoaz pixkana aurrera eta gaurko saioan bigarren orduani heldu behar diogu. Mentxe da bildo, napean iznieto papertxo batzuk ekartzen, jolasean, ezin da esan? Vale. Ikusi egin bar da? Ez ikusi, ados. Ui, ze sorpresa mordua hemen. Momentu batean naiz irratiaren estudio zentraletara joan naiz, eta bueltan, ez da gize prestatzen ari diren hemen. Lankideak, baina segituan izango dugu Dona Peñan iznietorekin jolasaren inguruan aritzeko aukera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. ¿Cómo puedes pensar si nos ves pequeñajos? A nosotros nos da igual, porque nos divertimos más del doble que tú. Todos nuestros amigos te dicen tururú, porque no somos mayores. ¿Tú crees que somos peores? Porque no somos mayores. ¿Tú crees que somos peores? Aurreratu dizuegu, jolasaren inguruan aritu behar genuela, eta Dona Peñan izneto dagoeneko bere tokian eserita daukagu. Aipatu bezala, ekarrizkigu hemen gauzatxo batzuk, ikusi zin daitezkenak, eta uste dut jolasean jarriko gaituela, eta, zentzua lukea aspaldiko arratsalde honetan giet horri, Dona. Eskerrik asko aspaldiko. Ondo altzara? Bai, ondo. Ondo. Jose ona. Ja. La behar du, batzutan, Batzutan. Ez da askotan entzuten, Norbaiti zer moduz galdetu eta ondo, ieinok ez du erantzuten, ez? Aposten gara, izo. Eskerrik asko. Bai. Por suerte ya tenemos. Tira, jolasaren inguruan aritu behar dugu, esan da bezala. Badakite aurren jolasaren inguruan ariko garela, badakite helduen ari buruz erariko garela, ez dakit oso ondo nondik nora, baina zuk idatuko gaituzu. Dona? Jolastuko gara eta beste gertatzen da. Ados. Somos peores porque no somos mayores. ¿Tú crees que somos peores? Bueno, nola hasiko gara jolasean ba? Utzi dizkizu edan paperito horiek, begiratu gabe jartzen badituzue kopetan, bakoitza dakazue zerbait idatzea, eta jolasa da asmatzea zer zareten. Bakoitza da pertsonai, gauza, animali, objektu zerbait.
Bai, orduan, egin behar dira galderak bestei baiezkoak edo ezezkoak. Ezin dugu galdetu zer naiz, bestela jolasek ez da graziari. Ados. Orduan, hola, rondatxo azkar bat egingo dugu, igual 2 edo 3 galderakoa, eta esmatzen badezu ondo, eta bestela jarraitzen dugu, porque bestela jungo zaigu programa. Ados. Orduan, ezagik, zeinek hasi nahi dun? Venga, ni hasten naiz. Venga. Fikziozko pertsonaje bat da? Ez. Venga, Nik, generoa daukat? Ostras. Nik esango nuke ez. Nik ez Nik ere dakit. ez esango nuke, baina ez dakit ziur. Ados. Bueno. Vale. Venga. Egunerokotasunan erabiltzen den zerbait naiz? Segun zein. Baina... Gizartearen gehiengoak egunerokotasunean erabiltzen ez duen zerbait zara. Toma ya, Vale. hoi da erantzuna. Lehen bezala geratu naiz. Oso ondo. Venga, beste ronda bat. Dakit, egalak ditut. Ez dituzu egalak. Nik jangarria naiz? Ez. Ados. Julen? Ibilgailu bat naiz? Izan zinen, eta... Izan zinen, ibergailu nagusienetakrikoa, baino ez diezu funtzio hori bakarrik. Ez dakit erantzun. Vale. Venga, ba, ritmoa. Vale, ez dakit pertsona bat naiz? Ez. Nirekin jolas daiteke? Nik esango nuke bai, Bai. No? Julen? Zerbaitek tiratzen nau? Esan nahi, zerbaitek tirata mugitzen naiz? Ez. Nuke esango ez. Gertatu daiteke baino ez. Bai. Bale, egin ditugu 3 galdera, botako zenukete ez, egiten dugu, venga, bota, uste zuen, oraintxe bertan, erantzun horiekin zer zareten. Zerteko zaizuen. Ba, ez dakit, baloi bat. Ez zara baloia, mai. Ez ikusi zertzen, bueno, gero denak batera igual. Zezaia. Nik izan ninteke kalabaza bat. Ez zara kalabaza bat. Nik lehen buruan, azkeneko alderarekin ez, baina gurdia neukan. Oso gertu zaude oso bero. Nahizu ikusi, ez zara? Baina nahizu ikusi... Beste galdera bat utziko diogu, asmatzen duen. Entzun, garraio bide txara, baino izan zara nolabait, gurdiarekin lotuta zaude, eta zutaz tiraka, ez du inork zu tiratu behar mugitzeko. Seiak artez. Pentsa, berri, azken seiak egin, tira egite horrek garrantzia bere bizikoa du. Ja, urduri nago, ez, ja blokeatu naiz, ez. Tira egitea, gurdia. Ja, ez dakit, animalia bat, ez dakit zaldia. Baina, ez begiratu zer zareten, zertako zaizuen, Julen izaldia. Zanota izpizkatola... Doraemon. Marrubia. Jolatxo bat egin dugu, oso simplea, oso erreixa, ez? Boli bat, horri bat, ez? Askotan ez, nik egin dut horri batekin eta txupatuta pegatuta euki, edo kartekin, edo horrela, nik postit batek harriet, ez txupatzearen, etxean itulako. Jolas gidatu bat, bai, arauekin, eta, markatuta zena, pixkat saio hau hasteko, ze, galdetu dugun bezala, eta pixkat anuntziatu duzun bezala, ez dakit zuek zein den azken aldia gogoratzen dezuela jolastu zinatela. Nik trampak egiten ditu, nik egunero jolasten du, klauna itzelako, eta bai, da gure bide bakarra gainera improvisaketarako, eta gure saio guztik azte dira jolasten. Posten naiz. Nik esan nuke gabon gauean. Bai, familian jolastu genuen, ez goatzen jokoan izena, baina bat zeukan pixkate partian koren gauza batzuk, baina gero batzuden galdera batzuk, zein izan zen zure umetako lehenengo jostailua. Adiez, jolasarekin oso lotutako galdera batzen dut. Eta, nik uste nire aitari inoiz aitu ezkenion historia bat, aitu geniola, galdera hark sustatuta, edo zein da oraintxe zure bizitzan motivazio nagusia. Eta, nire jobekin, 10 eta 12 urte, beraien atxona monak, aleien erasoak, anaiak, beran aldiz berdinak, eta oso giro polita sortu zanan jolasean batetik, eta bestetik,
pixkat kontalari lanetan eraritzu ginen, ze galderek eramaten gintuzten, pixka gauza kontatzera, eta poliki izan zen. Zerra, ez momentu berezi hortan, sortzen da, gauazen da, orain denak hartu gaudela, jolastea, ez? Eta Ni justu, duela asko ez dela, kuadrilako baten etxean bazkaritxo bat egin genuen, eta bazkalostean jolas honetan bertan aritu ginen, eta gero gertuenea denboran, hilobekin baita ere, horrelaxe, etorri ziren batean, ez dira inguruan bizi aldi hemen etortzen dira, eta etorri ziren batean, jolas ezberdinetan, beraiekin. Ez da denbora asko pasa, zuek irura jolastu zareten. Eta gero esango dizut beste gauza bat, astelenean, asteartean hemen izan zen Idoia Xarma bilerakiko Idoia Sánchez, sexualitatea inguruan aritzen gara berarekin, eta jolas erotikoen inguruan aritu ginen. Beraz, nola izan daiteke, jolasaren giroan ere aritu garela. Claro. Ze jolastia den bigarren kafea, Hombre, eske jolastea, leno aipatzen zenuten jolastea arriskutsua dela, nik uste jolasak askatasunarekin lotzen gaitula, aske izate horrekin, eta bai askatasuna badugu puntu arriskutsu bat, ez? Nik uste, gizartea batzutan ez dula nahi askeak izatea, eta hor, mugatzen gaitu. Galdetzen baldin diegu aurrei zein da, ez dakit 5, 6, 7, 10 urteko aurrei zein da, azkenengo aldia jolastu zula, batzutan igual izan daiteke galdera absurdoa, ez? Ez dakit orain dela pixka bat, edo atzo, edo gaur goizean, edo ez, jolasa hor badago beraien egunerokotasuna oso sartuta, jolasaren bitartez era natural eta inkonsiente eta dinamiko batean aurrak garatzen direlako, garatzen dutelako behaien izaera, ikasten dutelako harremanak izaten, soziabilizatzen, eta gizarte hontan bizitzen, ez? Azkenean jaiotzen gara, mundu hontan, bakoitza bere munduan, eta esaten dugu zer da hau, eta nola funtzionatzen du honek, eta nola funtzionatu behar dut nik hemen, ez? Eta jolasaren bitartez aurrek bai egiten dutela horren, pixkat ikasi, ez? Hori guztia, eta barneratzen jun, ez? Askotan jolasten dira behaien artean, egungo guretzako, egungo gauza direna, ez? Fregatzea, sukaldatzea, ez dakit heldutan batzua esan dugu, jode, berriro fregatu gardet, edo ez dena sukaldatu, eta horrek, guazen jolastea, orain sukaldatzen dut, eta orain nina izezakin hor, eta ez du, karo, jolasaren bitartez behaiek ari dira guzti hori bere ganatzen, ez? Beraz, garapenerako oso garrantzitsua den prozesua da, naturalki ematen dela, eta askotan nik ere ikusten dut, pixkat itzaingo dugunez, helduaz, aurretaz, eta jolasa bitarte hortan, guk helduok edo gizartean bai zuzentzen dugula askotan jolasa, ez, aurrei, eta hau honela egin behar da, egia da daudela jolas batzuk arauak dituztenak, eta importante da, zeda beste erabat arauak bereganatzen ikasteko, ez? Hau ezin da egin, hau oneraino, hau egiten badezu ondorio badaka, eta, jolasaren bitartez, arauak bereganatzen ikas dezakegu, baino dago beste jolas mota bat, nun aurrak garatzeko, bere burua ezagutzeko, bestearekin harremantzen ikasteko, frustrazioak lantzeko, hiztegi emozional guztia lantzeko, eta dimen emozional guzti hori lantzeko askea izan behar duna. Eta askotan gaude helduak horratzetik, ez esaten, marratik atea zea, edo hori ez da egiten, edo orain ondo pasabar dezu jolasten, eta agian, jolasa ere bada momentu bat nun, tristenago, eta adierazten dut hori, ez? Eta ere, gustatuko litzaidak gero, igual pixkatatzerago, edo aurrerago aipatzea, nola lagundu dezakegu, baitez ere gure burua, ez, heldu bezala aurrekin jolasten. Askotan, nik beti izaten dut, egon nintzanean eskola aktiboan lanean, askoko lehenengo ikasketa edo dizikasketa izan zela ez egitea. Soituta gaude helduok egitea, eta venga, orain ezakize, orain bestea, ez, aurrekin lan egiten dugunok, eta hor zan guztiz kontrakoa, guazen ustea aurrei behaien prozesuan ikasten, ez, edo ikasten edo dena delakoa. Orduan gure lana oso behatzaile lana zan, geldirik egotea eta akonpainatzea horrez, bide lagun izatea. Eta ezerrez egitea, kriston lana bat asko egitea da.
Oso kurioso da, gure klaun ikastaroetan gertatzen zaiguna da justo kontrakua, ez? Berreskuratu nahi dugu zea hori. Claro. Eta askotan esan balbiro kontakati, ez jolasa, balbiro kontakati eta bueltaka. Eta ikaslek, helduk, beti joten irabaztea. Kriston kompetentziakin gainera. Eta justo nahi duguna da kontrakoa, ez disfrut plazerra sentitu jolastean. Claro, hori da. Ze beste gauza oso garrantzitsua da, agian helduok beti etengabe ari garatzen pertsonok, ez? Ematen duia eristen garela batzutan X adinera eta jazta garatutanago, suposatzen da ja gauzak jakin behar genitun gauzak dakizkidalak, gezurra dela, inoiz ez da hori egia, eta jazta, ez? Hemendik aurrera, ez dakit, pilota automatikoan edo ja bano aurrera, ez? Eta ez beti garatzen goaz, baina egia da haurtzaroan eta nerabezaroa dela garapen etapa oso handia, ez? Hor ikasketa latza dagoelako. Eta orduan igual jolasa ja ez dugu helduok hainbeste behar alde hortatik, ez da hain egia, baina bueno, konparatuta aurrekin, baino bai jolasak plazerrarekin, desirarekin, gogoarekin, bai, osea, barruan dugun espansio guzti horrekin konektatzen gaitu, eta askotan, bai, pues, gaur egun estudio handiak egiten direla, esaten da, jolasten duten helduok, helduek bai dutela, bueno, pues, aldarte animiko hori plazerreruntz orekatuagoa, ez? Ba, disfrutatzen dutela gehiago, ba, plazerra edo postasun gehiago bizitzen dutela, eta bar. Beraz, bueno, ba, ni banator pixka bat egitea apologia jolasari gaur, eta bueno, pues, itzaingo dugu pixka bat, bueno, pues, bai, zertara jolasten garen, nola, zergatik, edo ze zailtasun ditugun jolasteko. Ez dakit zuei ere galdetu dizuet ze noiz izan den azken aldia jolastu zuena, baina ez dakit jendeak erantzun duen Instagramen, zeo ze dagon. Bai, onartu behar dut, nire erruz berandu xamar jarri ditutela galderak, eta horrek ez digula eman aukera erantzun mordo aukitzeko, baina hementxe jaso ditugun lau hauek, venga. Batek dio, mai jolas batean King Domino, joan den astean. Vale. Partianko urte amaieran. Vale. Musean kontatzen du, astero. Claro. Eta, hau, netzako politena, lehengoan zuek aipatutako body paintingean, asteartean bertan. Lehengoan body painting, sexualitatean, gorputzetan pintatu eta sexualitatean bateragarri diren pinturen inguruan, eta jolasetan, eta irudikatu hau, eta bilatu gero jolas jostailu hori, edo, bueno, mila aukera eman zituen Idoia Xarmak, eta hori izan digute. Jende gehiago animatu da noski, erantzutera bai ala ezeko galdera hori, eta 100% denek diote falta motatzen dutela jolastea. Angel Cuerdo iritsi da gure laborategira, haze programa gaur, Iñaki Carretero, Ane Guevara, Dona Pellaniz Nieto, Angel Cuerdo neba, zu eseri hartxe, eta ja hortxe zaude gurekin mailean, zigero bidaiatuko dugu. Eta kaso jolastu ere bai, Angel oso jolastia da. Baina lehen aipatute jolasan eta arriskuaren arteko lotura berak ez du ikusten. Arriskua garazorik gabere hartzen ditu, Angel Cuerdo, atxaldean. Atxaldean guztio. Gitorri. Eta jolaseko preste, Bai, ba entzun adi Dona Pellaniz Nieto kontatzen ari zaizkigun kontutxoek. Bueno, Dona, beraz, horiek erantzunak, musa kontatzen du, beraz? Claro, musa kontatzen du, eta txisteak kontatzen dute, ez? Batzutan, parre egite hori, gauza absurdoak, asko bertatzen zait, jendea erortzen denean, edo jendeak gaizki esateitunean zerbait, trabatzen denean hitz egiten, ni plazerrarekin kontatzen pilo bat parra hundia emateit, eta claro, batzutan gertatzen zait momento serioetan, jendeak mina hartzen du lurrera erortzean, eta claro, ni egon behar dut, osea, eusten, porque kriston parregura ematen dit, hauzo absurdoa delako niretzako, ez? Absurdoarekin konektatzen dut, jendea, bueno, pues zerbait serioa dago esaten, eta batean, pues ahotsarekin nahaztu egiten gara, edo mingainarekin ostrobutz egiten dugu, eta beste hitz bat ateratzen zaigu, eta nahi, batean horrek absurdora eramaten nau, eta parra handia egiten, eta batzutan, joder, Dona, ostia, ez egin parra, ez? Bale, ez nago zutaz parra egiten, baina, bueno, ni konektatu dut, nire absurdoarekin, niretzako, bueno, pues, horrek ere bai badu jolasaren parte, ez? Eta aurrekoan, ni aste azkenean egon nintzen jolasten, hola, bi eskuak elkarrekin jartze hau, eta bai, erreflejoen... Hori da, eta ematea, ez? Eta eskuak berotzeko zan, baina, bueno, azkenean par batzuk bota genitun. Eta edozer gauzekin jolastu gaitezke, ez? Nei askotan gelditzen naiz kalean jolasten edo jendea bere bizitzan imaginatzea, ez? Pues nolaikoa izango dan, eta netzako jolas bada hori, ez? Eta hor, bueno, pues plazerrarekin ere konektatzen dut, daude jolas batzuk gure buruarekin egintzazkegunak, pareetan, taldean, familiekin, aurrekin,
Eta kuriosoa da batzutan, ez dakit gertatu zaizuen noizbait, edo ikusi ez zuen, bai gertatu zuek jaso ez zuela, edo zuek hori ikusi edo sentitu ez zuela, heldu bat jolasten, batzutan badu konotazio absurdo bat, edo eroa. Eta aurrekoan ikusi nun La Inmensità pelikula, La Inmensità, bueno, italianoa da, ez italianoz, baino, eta, bueno, dramoi zoragarria da, bueno, niretzako, eta, bueno, badaude bi estena, reskatatu ditudanak, ez dakite ikusteko aukera deguna, lehenengo estenan, bueno, aur talde bat, sartu da alkantaria batzutatik, daude ama guztiak zoratuta, ez? Nun daude aurrak, eta batean aurkitzen dituzte, eta, bueno, pues, ama gehienak, hartzen dituzte aurrak, eta non egontzea, porque oso izututa geunden, eta batean Penelope Cruz dela protagonista, azten da jolasten. Hartzen du mangera bat, eta dena bustitzen azten da. Venga, ez dakize, etorri dira romanoak, ez dakize, eta drama batetik ateratzen du pixkat parra, ez? Eta dago momentuan dunbera dago goxatzen, mangera horrekin, eta aurrekin, entzuten dira aurren parrak, eta heldu guztiak, beste ama guztiak, begiratzen diote ero bat, balik. Zatoz, Xavier, zatoz nirekin. Hori da. Honek ez dauka zentzurik, etorri hona. Hori da, esaten dute beste amek beraien aurrei, eta beste amek Penelope Cruzeri, esaten dute, bale ja, gelditu, hau ez da jolasa, ez? Egia da, daudela momentu batzuk, bueno, pues, jolasa agian eten bar degula, baino, edo ez, ez? Ez dakite, beti zalantza detorrez, eta jolasaren bitartez gauza asko ikas daitezkere, bai. Eta berriz bueltatzen naiz, aurrek jolasaren bitartez asko ikasten dute. Egia da, gu, helduok, ematen du ikasteko oso serio egon bar garela, ez? Eskola, momentu serioa da. Nik zerbait erakutsi nahi zut, eta nola jartzen dugu hotxa. Hau, gaizki dago, hori ez da egin behar. Ez? Jartzen dugu, batean, ez dakit, pelikulen gaiztoaren agotxori. Eta, bueno, pixkaten nahi bai hausnartzeko ematen dit, ez? Zergatik, zertarako, honek benetan funtzionatzen du, edo ari naiz kontrakoa sortzen. Nik aurra, hau ikastea nahi baldin badet, beldurra ematen baldin badiot, ikasiko du. Edo plazerretik agian beste ikasketa badaka, ez? Ni ere zalantza ditut, eta ez nago esaten orain, jolasaren apologia horretan, dena jolasaren bitartez egin bar degunik, eta ez direla momento serioak egon behar. De hecho, niretzako jolasa gauza oso serioa da. Ez? Plazerra gauza oso serioa delako ere bai. Baina, bueno, bai, hausnarketa hori, ez? Behintzat, gu helduon artean nola begiratzen gara elkarri, agian, guretzako momentu ez jolasti batean, beste heldu bat dagonean jolasten, ez? Eta disfrutatzen, aurrekin batera, ez? Eta, bueno, pelikula hortan bai, Penelope Cruzek baditu estena asko, bera nahi du jolastu, bere historia ditulako, eta aurrei asko gerturatzen da. Eta badago beste estena bat, ezakit ikusi dezakegun orain, nun berak, bere semearekin, momentu batean, daude kalean, da jende asko kalea, eta esaten dio, egiten dugu orain, eta esaten dio aurrak, noraino, eta hango seinale hartaraino edo, semafororaino. Eta oiukatzen, eta bai, eta orduan hasten dira biak, korrika, jendearen kontran... Kendu bidetik egiten du protagonistek. Eta da, bueno, pues, amak erabiltzen duen, pelikula ikusten badezue, pues, bere askatzeko momentu bat, bere mobidak ditulako, berriz ere esatet, baino binkulatzeko aurrarekin ere bai, ez? Eta disfrutatzeko, eta ezakate errealitate oso erreixa, eta orduan da, guazen jolastera, ez? Eta guazen momentu batez hastea, ditugun arazo guztiak. Eta bueno, pues, momentu horietan, bai, kanpotik, berriz ere, dago, heldu bat, aur batekin egiten zerbait aurren gauza dena. Porque aurrek egiten badute hori, pentsatu dezakegu, aurra hauek, ezakize, baina, helduok egiten baldin badegu, ezakizuek konektatzen zuen beste zerbait pizten zaigula buruan. Era bat gainera, daukat zalantza bat eta erantzun dezakezuzuk, noski emozio terapeuta bezala, baina kaso Maik eta Angelek ere, aurrak eztea egokitu zaielako, aurrekin lan asko egiten dutelako, biek bata ipuin kontalari denean da beste irakasle, badirudi aurren jolasaren inguran beti dena debekuaren giroan. Ezin da jolastu. Orduan, inoiz ezin da jolastu. Eta aldiz, helduak eta aurrek negoziatzen dutenean, jolastuko dugu, badirudi, denon gauza bat dela, eta adostasun hori ere akaso errexago lortzen dela, ez? Igual hau ez da momentu honena, baina gero bai,
badakizulako gero gertatuko delako, gertatzen delako, ez? Ez absolutu horren kontrako edo zer gauza askoz empatikoagoa eta askoz pedagogikoa dela iruditzen zait, eta bain ikusten nuenean hor ama eta semearen arteko, orain, ez? Baina bi heldu negoziatzen ariko balira bezala, ez botera harrema batetik orain bai eta orain ez edo inoiz ez. Jake bota dudan, Angel ez da ize sortzen dizun zuri. Irakasle bezala ez da garbi dago matematika eta soinketako irakasle bezala ez da bi momentu oso desberdin daudela, baina azkenen nera behik die, ez da, 15-16 urte, eta beharrezkoa dela, eta seguraskona adin txikeokin ibiltzen dinak ere gauza bera, ez da. Azkenen nolabaiteko elkar hori sortzea, bain momentu enten, bai egin detek ez da, seriotasunera aipatzen zen, bain da momentu serioa, eta bain guazen momentu seriotatik, elkar zer egingo du elkarrekin, ez da. Eta noski horrek irikitzen ditu beste aten mordoska bat, harremanetan, zalantzarik gabe. Nei, burura etortzen zait, behin ikastaro batean, arte performatibuen ikastaro batean, ezagutunen izen bat, zela Roger Caillou zidazten dela, eta berean ilesia zen jolas mota daudela, ez? Eta lau dira, ez? Agon, kompetitzen zaudenean, alea, azarreko, edo sortea influitzen, dadoekin, edo relako zer, da mimikri, da imitazioarena, antzerkian asko erabiltzen duguna, umek izango naiz ama, umek jolasten, ez dakit amak eta gurasok izango gara, horrelako jolasak, eta bada besteat, Illings dela bertigoarena, edo bueltake ematen zorabiate orte, eta ez dakit zer. Osea, askotan, uste baino gehiago jolasten dugula, pentsatzen dut, baina ez dugu identifikatzen jolasa bezala. Nik kaletik juten naiz eta farola kontatzen, jolasten ari naiz, edo matrikula, lau kapikua, ezakit, jolasten ari gara, badaukagu gure jolas propioak, eta gero nazten dira, kompetentzia hauek eta ezakit zer. Eta bagai egia da kasu guztitan askatasunaren bila, nik esango nuke, jolas guztitan askearekin erlazionatuta dago, eta puntu hori de serio, guainez, baskaltzen ari gara, guainez jolastu. Horrek zer esan nahi du. Zergatik polaridade hori, ez? Zeba, ekintza batez ere umekin agintzen dugunean. Jolas bakoitzak badauka bere lege, bere arauak, eta super zorrotzak gara horrekin. Zagu partxixea maldi maga, esken nire txan horrela jolazte, ez. Kontatu bost guztiko ez zela, ez? Eta badauka bere disiplina, baina badirudik heldu kanpotik are gehiago murriztu behar degula, ez? Nik uste askotan helduok, porque zer da heldua izatea, ez? Hoi bada galdera, eta nik hortan hausnartzen pixkat saio hau prestatzen, eta azkenean jolasarekin banago bueltaka, horrekin hausnartzen esaten, heldua da aurra ez dena. Orduan, aurra ez izateko, ni heldua izateko ez ditut egin behar aurren gauzak. Orduan badago puntu bat, agian bai, jolasten geha gauza batzutan, baina ez ditugu identifikatzen jolas bezala, edo jolas mota batzuk ez ditugu egiten, eta egiten baldin ditugu, disfrazatu baldin behar ditugu, eta gero aurrei ere, batzutan hortan sartzen geha, ez? Hau serioa da, orain ez da jolasteko momentua, orain helduaren momentua da, eta orain ez dugu jolasten horregatik, ez? Eta, gu ere bai, heldu bezala, konektatzen baldin badugu, gure aurraren partearekin, porque hor dago. Igual eskutuago, edo armasare gehiagorekin, edo igual pixka galduta, zorabiatuta hortika, baina hor egongo da, zer gustatzen zitzaidan neri txikitan. Zer egiten nuen, zer gorrotatzen nuen, zer egiten nuen gorrotatzen nuenean. Zer ez zitzaidan gustatzen, askotan errepikatzen dugu, jaso deguna nozibo bezala dola, niri esaten ziaten, ez jolastu maiaren gainean, eta orain, maiaren gainean ez, baskaltzen gaudenean, eta orain niretzako baskariak dira zerbait, ritual bat moduan, ez? Igual, hasi bar naiz, pixkatere jolasten maian, konektatzen dudan horrekin, porque blokeatzen ditugolako gauzak, ez? Eta, ni bai emateit pixkata hausnartzea, bakoitza bere buruarekin, blokeatu aldakat jolasa, ez, noiz ez, zerrekin jartzen naiz oso, kontrolatzaile, edo oso serio, edo ez det fluitzen, zer egiten nun txikitan, zer jasotzen nun txikitan honen inguruan, zer gustatuko litzaidake izatea, eta nidakat nire etxean txikitako argazki oso signifikatibo bat, eta horrek laguntzen dit konektatzen nire txikitako pertsona horrekin, aurro horrekin. Orduan, ere bai galdetu,
parte hori, edo aurro horrek zer egingo luke orain, ez? Porque orain heldua gara askatasun, komiar artean bakoitza berea daka, ez? Askea gara erabakitzeko gauza batzuk, Oazen horri ere, ez dakit, ez? Ematea rienda suelta edo ate hori irekitzea, abertze gertatzen dan. Porque igual batean, ez dakit, igual ez dakit, lasaiago bizitzen gara, pixka bat, eta horrekin asko egiten egea. Nik agian ez da, leheno irakasle eta, bezala ez da hartu dut hitza, baina nik zenbat alditan erabilizan duan jolasa hizkuntza internazional moduan nire bidaietan. Ez da, famili batek, sarritan, ez da, ongitorri egin dizu, eta ze erraz komunikatzen zaren umeekin, ez dago hizkuntz aman komun bat noski, eta zenbateraino iristen zaren beraikin jolasean. Zuek aipatu duzuleno, txaloen jolasak, nik oso, eta sarritan, behin umeekin lortu gero, oso giro goxoa, polita, barriak eta bar, helduak berak, nik ere parte hartu nahi dut, horretan, ez da? Eta dago, guk familian daukagu oso hemen bizi bat, Mursiekin, Mursiak, Etiopian, ez da, jende bortitza, ez da, oso ikusgarria, ez da, beraien emakumeak, ez da, platera jartzen dituztela hortxe Espainetan, eta, jolasetan, ez da, txaloen jolasean, eta, zeun gizona, familian zaindaria, bere Kalashnicovarekin, eta bea ere desiatzen, eta nola azkenen metrai, eta bizkarrean utzi, eta emaztearekin txaloen jolasean, ez da, eta bautu bideo batzuk hartuta, bea bere emozio guztiarekin txaloen jolas hortan, beste apartiko hizkuntz guztik, etzekoeten inungo oinarririk, ez da, eta azkenen nola, zebat aldean lortzen genuen, ez da, bai Mongolian, Jordanian zaldiarekin, eta bar, jolasen hizkuntzarekin komunikatzea. Polita. Itortze burua bai arte eszenikoetan, ez? Beste hizkuntzetan adibidez aktuatzen, frantsesez da jouer, ingelesez to play, ez dakit, hemen erabiltzen zan, igual iparralden gehiago, ez? Jolastu estenan, ez? Jolasa, nei maite dut izugarri hori, gero, adiez, sukaldariarekin esan deguna, ez? Bazkaltzen gaudez jolastu orain, baina entzuten baizu, munduko sukaldari honenei, beraiek zatuen, nire planteamentu da jolas bat eramatea maira, ez? Edo, eta patata bat gorringoan sartu, hori ez da jolas bat, ez? Edo, salda botatzen bazu, keateatzen da, pastel honetan, jolas bat da. Hoi bai, agian definitu beharko genuke berriro, zer da jolas, zer ez da jolas, ez? Ni juren ari naiz bi gauza pentsatzen. Bata. Ze jende interesgarria etortzen den gure saiora, Bai. Hemen gozo ari gara, hemen kontalaria, bidaiaria eta emozioterapeuta mainguru bat montatu du nahi gabe oso ederra. Eta askotan garrantzitsua da zertarako balio ez duzu jakitea, eta isilik egon behartenan, isilik egon behar da, eta punto. Eta bigarrena da, ari naizela pentsatzen, nire lana ez, orain txetela, jakitea, ze momentutan, heldu petralarena egin, jolas haueten, eta hasiko garen bidaiatzen Afrikara, eta nola egin dezaket hau leun, eta, Angela hasi da, hori egiten. Angela bide arraztu dizu. Bide arraztu dit, eta, Etiopiara, Mongoliara eraman gaitu, eta badakit gaur, pendientu zigenuelako, zeurutzi genuen erdibidean, ez da egit, Botswana Namibia arteko bidei bat, Angel? Irratsaioaren bigarren atala. Hor utzi genuen, berreskuratuko du, eta berreskuratzerako akaso 6 aste pasa dira, baina ez dago gaizki. Baina Namibia Botswana bertan daude, eta gaiak ere jarraituko du. Segituan egingo dugu salto Namibia eta Botswanara, baina donari galetu nahi diot. Hausnarketa hau isteko zerbait geratzen zaigun hor, badagoen zerbait azpimarratu nahi duena, ze egia esan, mainguru hau oso interesgarri izan da, baina akaso desbideratu zaitugu pixka bat, kontatu nahi zenuenetik. Ez, gustatu zait asko ikustea, pixka atera denarekin, agian jolasa ez dagoela inorruti, ez? Nire pixkat igual ideia honekin entorren, igual da hemen gauden pertsoren gatik, baina horrekin entorren ze, egun hauetan egon naiz horrekin hausnartzen, eta jende bat engan bai ikusten dute pixkate urritu, baina, gustatu zait beraz, hausnarketa hori luzatzen dut, ez? Jolasa baldago urrutin ere bizitzan zergatik zer gertatzen den, eta berzer egin dezaket hori berreskuratzeko.
Hausnarketa hori horutziko dugu, eta kaso honek bigarren bidai bat ere beharko du, gaur Angelekin egingo dugun bigarren kolpea bezalaxe, baina bai, jolastea gustatzen zaigu, eta pentsa, oso jolase politia gertatzen da askotan irratian, gure inguruko norbait datorrenan bere seme-alabekin. Gaur arratsaleko 6 badator lagun bat alaba jaio berriarekin, learekin, eta aurrei ikaragarri gustatzen zaie irrati esatari direla jolastea. Eta orduan, noski bakarrik ez tira moldatzen, eta Ogoiuri edo ni, edo hemen dagoen edo nor, azten gara eurekin, eta oso momentu politia gertatzen dira, ze flipatu ditute, bere buruak askotatik entzuten dute, batean musika jarrieta entzuten dute, eta hemen argiak ikuste dituzten mailean, eta jolas horiek oso politak dira, eta bestela ere, goizetan batzutan lagunak etortzen zaizkigu ona, eta egia da, beti aurrena itzakipean, bukatzen dugula beste guztiak jolasean o musika egiten edo kanpai koloredun hoiekin gaurre gure storietan erabili ditugun kanpai koloredun hoiekin musika egiten elkarrekin eta ematen dirolako momentu politak. Aurrengandik asko dugu ikasteko. Bai. Batzutan ahaztu egiten zaigu. Dona Peian iznito nik agurtu egingo zaitu, baina nahi balin maezu hortxe jarraitu eta Namibia Botswana giroan gurekin etorri lekua dago zuretzat. Gure furgonetan, autobusean, nola ingo dugu bideia, Angel? Guain gontan, berriro nik nahi ditut ateak ireki edozein entzat, bai? Abiatuta noski guk egin genuen modu hortatik, ez da? Kokatuko gea, guk egin genuen trukatu, gure autokarabana bertako lau ibilgailu baten gatikan, oso modu gomendagarria, ni naiz oso trukatu zalea, bai? Ate asko irikitzen ditu, ez bakarrik lortze dituzun abantaia, ibilgailu abantaio ingatik, baiz eta harreman ingatikan, ez da? Orduan, bueno, mutxora behin gotola laburpen txiki bat, iritsi ginen Johannesburgora, Ego Afrikara joango bagina, ez da? Uxe da, tokirik merkena, egaldik nahiko modu txukun ateratzen dira, eta baita erdigunea, bai? Behin Ego Afrikan hartu genuen gure familia honekin bere ibilgailua, eta abiatu ginen Namibia aldera. Bai? Guk egin genuen bidaia 6 bat astetan, 10.000 kilometro, orduan, buelta handi bat emanez, distantzi oso luzeak ateratzen dira, eta merezi du, bai? Noski, bizikletaz egin ezkero, hasi kontuk ateratzen 10.000 kilometro itxeko, zenbat denbora beharko luken, bakoitzak bere ritmoen arabera, eta gero, noski, motxilero moduan egiteko ere, antzeko zerbait, ez da? Nolatan utzi genuen, jun ginen Namibiara, Namibiako muga hortan, ez da? Ego Afrika Namibiako hortan, hor badago Kalahari, aipatzen genituen, ez da, munduko top horiek, ez da? Kalahari azala, munduan dagoen deserturik zaharrena, bai? Namibian sartu ginen, bai? Antxe bertan badago bigarren gauz munduko hietako aparteko bat, Fish River Canyon, Grand Canyon ondoren, dagoen, munduko ebakidurarik sakon eta luzeena, bigarrena, Grand Canyon ondoren, toki ikusgarria, eta bertan ematen diren ur termalak, eta paisaiak, eta bar, eta abiatu ginen ja iparralde aldea, ez da? Buelta handi bat eman nahien. Toki magikoetako bat, duna zaharrenekin orain gontan, munduan dauen duna zaharrenekin, sozuei, toki bentan ikusgarria, Namibia irudikatzen dugunean, bertako dunak azaltzen dira, iparraldela jarraitu genuen, eta iritsi ginen Jimba tribuaren gana, ez da? Eta hortxe utzi genuen gutxi gora bera. Agur, Dona Peian iznieto, agur. Agur, bai? Eta zergatik Jimba tribua, berriroren Namibia aipatzen danean, eta edozein gidatan, edozein aldizkaritan, azaltzen da Jimba tribua, orain diken ere, sekulako abiadan dijoan mundu hontan, bagian direlako bereien ohiturak modu naturalenean mantentzen dituen gizataldea, ezta? Hortxe bizi dira, Angola eta Namibia arteko muga hortan, oso ingurune bakartia, errepideak apenas, badago, errepide etxo puntu bat erati dizetan, eta handiken aurrera, pistak, ez da? Eta pistak, nahiko egoera kaskarrean daudenak, oso ibilgailu konkretukin ibiltzaitezkenak, eta orduan, han, zabaltzen dira, Jimba, batez ere, erdi nomadak dira, bere, Kanadarekin ibiltzen dira, eta
netzako oso deigarria ez da, batez ere emakumeak, emakumeak egiten dute bere gorputz puskak, emakume galantak dira, eta kolore gorriskako, lokatz batekin igurtzen dute, mantekarekin, gasarekin azuta, eta benetan, noski, munduak ere, hainbat, ikus bira dauzke, baino edertasunaren simbolo benetan berezi bat, ez da? Beraien oso hago, beraien gorpuzkerataz, beraien koloretaz, beraien janskerataz, eta nire honek eta guk, Namibia juten bali mazea benetan merezi duen, bisitatu barreko gizataldea, bai? Eta antxutzik genuen, bai? Zein da urrengo pausoa? Urrengo pausoa izango ditzake behin bertan zaudela, iparralde hortan izango ditzake Etoxara jutea. Etoxa da, munduan badaude parke nazional benetan magiko batzuk, eta guk aipatuko ditugu horietako batzuk, ez da? Esaguna dira, ez da? Kenia Tanzanian dauden horietako batzuk, Masai Mara, eta abar, baino, Etoxa da hauetako bat, ez da? Ezkenen da lautada izugarri bat, baita ere, Kalahariarekin, harreman handia duena, izan ere, lehen aipatu dugu, munduko deserturik zaharrena, duna zaharrenak, eta hemen sortzen da munduan dagoen gatzagarik handiena. Gatzaga handiena. Ez da, bigarren gatzagarik handiena izango litzake Uyunikoa, Bolivian duguna, ez da estilo hortakoa, askoz handiagoa da, baina ez da ikusgarria, ez da, bisualki, Uyuniko gatzaga da, ezkeren gatz lauta da izugarri gatza bakarrik ikusten dezun, eta hor sortzen den, irudi magiko hori, ez da, ematen du, ez dakit, izotza, izotzaren gainean zaudela, eta ez da izotza, da gatza, bai? Baina eror zaitezke uretara. Baitare, eta hori aipatu genuen aurrekoren batean. Hau ez da, hau beste gatzaga mota bada, bai da undina, eta noski hortxe egiten ditu, azten da, bere garaian, ez da, hoi itxaso erraldoi bat zegoen bertan, lehortzen jundan, eta, tarteka marteka, ez da, eurite garaian, berriro putzuak sortzen diran, nun animalintzako, izaten dira, bilakatzen dira, ez da, edango duten tokia, eta gatza ere, xurgatuko duten tokia, azkenen animaliak ere, guk bezala gatza behar dugu baita ere, bizi irauteko. Eta orduan, zer dauka abantaia bezala Etoxak, batez ere juten bali mazea bertako neguan, dala lehorte garaia, dala gure udara, aipatu izan dugu, Hego Afrikara joateko garaiko bena dala bertako neguan, oso urputzu gutxi daude, orduan animaliak gerturatzen dira oso toki konkretu batzuetara, orduan animaliak ikusteko bentan dala toki erraza. Gero, lautada izan da are gehiago, lautada hortan ez da, oso urrututikan ikusten dira animali horiek, eta orduan gertatzen da, toki bat benetan aparta animaliak ikusteko. Are gehiago, aipatu duan bezala, jungo bagina gure udaran, hau da, bertako neguan. Orduan, beste abantaietako bat, batzuk alde egongo dira, besteak ez, baina Etoxan gertatzen da, ez daude kanpaleku asko, kanpaleku hauetan daukezu, ez merkeak ez da, baina, prezio ertainen ateratzen diren, kanpinenan lo egiteko tokiak, eta gero ja, garesti, edo oso garesti gertatzen diren, lotxak, ez da. Baina, azkenen, denok gaude toki berean, eta eukitzen dituzte gauez, badago bertan egoten dira putzuak, nun animaliak gerturatzen dira bertara, orduan animali gehien gontzako gaua izaten da momenturik aktiboena, eta eukitzen dituzte fokoekin argituta putzu horren ingurunea. Orduan, gaueko 11etan, ilundu duenean, zerua izarrez beteta, gerturatza putzu hauetako batera, modu seguru batean, eta ikustea naturaren mugimendu hori, ez da, zuro txiki hortatikan nora interaktuatzen duten, nora gerturatzen diran rinozeronteak, elefanteak, jirafak, beraien arteko harremanak, da bendan, National Geographiceko dokumental famatoitako bat ikustea, baino zuk zeuk eta zuzenean, ez da. Orduan, Etoxak duen gauza handietako bat hori sebera da, ez da? Gauetako momentu hori, daude 3 kanpaleku nagusi daude, eta kanpaleku horietan gauez gerturatzea, eta ikustea gaueko interakzio hori, modu segurun, eta baita ere seguru ikusiko duzula, zaizkenen, animali guztiak gerturatzen dira bertan dagoen urputzu horretara. Orduan, guztiz gomendagarria Etoxara joatea.
Eta modu seguruan Angel nola ikusten dira animaliak? Todoterrenoan zaude, bada lekuren bandunik ikusten den baino altuxeago edo urrunxeago zauden, edo nola? Bueno, daude bi momentu horiek, ez da bat, izango litzake gaueko aipatu genuan, noski, kanpalekuan zaude, beraz, kanpalekua badauke esitura bat, bai, desberdintzen duena, bai, jendearen zonaldea eta animalien zonaldea, bai? Hori izateke, ja kanpalekuan eta hori gertatzea bakarrik gauez, bai? Eta gero besan noski izango litzake, ja egunen zeharrekoan, zu bazoaz, zure ibilgailuarekin, bai? Izan zure ibilgailu propio hori, izan zela gure kasua, bai? Edo, noski, beste ibilgailu baten, konpainia baten zerbitzuak erabiliz, ezta? Baina kasu horietan noski, normalen ikusten dira ibilgailu bertatikan, eta oso kasu gutxi batzuetan egoten dira, miradore antzeko batzuk, bertatik ikusi ahal izateko, bai? Normalean, kotxa bertatikan, bai, izaten da. Bueno, aipatu ditugu jinbak, aipatu dugu etoxa, eta zeo beto tartekatzea baino, ezta? Ekingo diogu orain, justo Botsuanara gerturatzen, netzako bigarren gizatalde bereziena topatu dezakeguna Afrikan, ezta? Egan, da santrigua, boskimanoak, bai? Dala, diotenez ez da, gu geu, gizateria beraiengatik gatoz, bai? Eta beraiek hortxe Kalajarin lortu dute beren bizirautea, ezta? Eta ez jinba tribua bezain beste, azkenen zoritxarrez, herrialde guztitan, ari dira etxeratzen bertako jendea, bai? Eta zoritxarrez etxeratze horietan ari dira beraien arbasoen ohiturak galtzen, ezta? Orduan, toki hauetan bai dira sortzen, ezta, esaten dinak folk village edo turistentzako hotel biziak, nun erakusten dizuten beraien bizimu tradizionala zein zan. Zoritxarrez bizimoduri galtzen ari dira, eguneroko praktikan, baina oraindik santribuak mantentzen ditu batez ere eizerako ohiturak. Orduan, beraik onartzen ziguten berez gobernuak ez diela uzten, baino beraiek saiatzen direla oraindik ere dextanjez esango genukena, baino baitiken eizera joaten eta izatzen beraien tradizion, ohiturazko moduak erabiliz, ezta? Ez eskopetakin eta baizik eta trampak jarriz eta bar. Eta guretzako santribuarekin elkar bizitzea, beraiengana gerturatu ginen gure Botsuanako bide hortan, izan zen, neronek tribu batekin izan dudan esperientzi politenetako bat. Batetikan, ez nuke imaginatuko, ez da, hain jende atsegina, ez da, ezkenen, gizatalde bakoitza dauke bera, dauzko oso esperientzi politak, munduko toki desberdinetan, baina santribua da bereziki atsegina. Beti irrifar batekin, beti. Eta edo zein gauzetarako ez da, beti irrifar, famili guztiak elkarrekin bizi dira, netzako oso deigarria da, ez da, ikusita, ze gabezikin bizi diren, ze adinetar arte iristen diran, oso edadetuekin, oso normalizaten da, ez da, 70-80 urtera arteko bizirautea eukitza, eta gaina ze sasoian. Orain diken, ez da, beraien atxonamonak, nola bihurtzen diran, ez da, ezagutza guzti horren transmisio arduradunak, eta beraien bilobekin erakusten, ez da, ze haziak diran jateko onak zeintzuk ez diran, ze haziekin egin daitezken, ez da, medikamentu desberdinak nola izatu behar dan, eta abar, ez da. Eta, netzako oso deigarria aipatu duan, ez da, 80 urte inguruko atxonamonak, ze sasoian, ze flexibilidadea, ze, 10 kilometro, 15-20 ibili behar dela basamortuan ia urik gabe, arazorik ez, ez da, bentan kuriosoa, eta bereikin elkarbitza izan zen momentu magikoa, orduan, aipatu ditugu jinba tribua, benetan orain beren ohitura mantentzen duen gizataldea, aipatu dugu etoxa, benetan joan beharrekoa,
eta santrigua ez da erresa bereingana iristea, ezkenen Namibia baditu, errepide asfaltatu txukunak, baino zoritxarrez, alde batetikan ez da, gizatalde haue bizi dira errepide asfaltatu horitatik nahiko urruti, ez da? Orduan, bereingana iristeko, bai berezu, lau bider dago ibilgailu bat, nun eramango zaituen, beraien erriskak dauen tokiraino. Baino, aukera duenaren behintzat, bentan gomendagarria, bai? Nik ez da gitu zondo, Julen, noiz bukatuko dugun gaurko saioa, noiz hartuko ditugun oporrak, eta noiz joango garen Namibiara. Hau, oso gauza ederra da, Angel Kordo egiten ari dena, baina batzutan sufrikario bada. Zuk esan, noiz hartuko ditugun oporrak eta joango gara, Arazuri gabe. Bueno, Namibia bai, eta orain Botsuana. Gainera. Oporra luzatzeko. Opor luzea dauzkanak, baina tira, saiatuko gara. Bueno, gaurko gaia, benetan, aipatu nahi guren gaia, aurreko azan nolabait laburpentxo bat, ez da, eta egigarri bat, zan Botsuana. Botsuana da, jende askorentzako benetan, bai safarientzako eta bai, hortxe, egun ematen jun nahiko nuke, baino ez gara joaten. Daude bi arrazoi nagusi, bai? Bat, badalako agian safariak eta egiteko dagoen herrialderik garestiena. Bai? Zaila da benetan, ez da, bertan bidain merke bat egitea, bai? Zerek isajunda ere, garesti gertatzen da. Batetikan, errepide asfaltatu oso gutxi dago, bai? Eta, oso herrialde bakartia, hiri nagusi oso gutxi dago, berai lortzen dituen errepide ia bakarra, bai? Eta beste guztia dira pistak, eta pista hauetan mugitzea benetan oso komplikatua. Ez da hasi berri batentzako herrialdea, bai? Orduan, bi aukera dituzu, ez da? Beraiek ere, Hego Afrikan joaten dira nolabait taldean, egiten duze, safari taldeak, juten direnak, ez da, beraien kabuz. Baina, 2-3 kotxeko talde bat, batez ere utzi nahi baldin baute errepidea eta barneratu nahi baldin badira, Botsuana basati hortan. Ez da, orduan, Botsuana basati hortan barneratzeko edo esperientzi zabala daukazu eta alare ez da erresa, edo joan zaitez taldean. Eta bigarren aukera izango litzateke, enpresa batekin jutea, beraiek ere saiatuko dira taldean joaten, ez da? Hoi da, bera alderdi negatiboa. Alderdi positiboa zer da? Gehiengoa basamortua da, hortxe nagusi daude, batez ere Kalahari, basamortu izugarri hau, lehen aipatu duguna, eta lehen aipatu dugun baita ere, gatzaga izugarri hau, ez da? Orduan, bi elementu bakarti horietan sortzen da bizitza. Bizitza bere modu deigarrienean, ez da? Eta berriro ipatuko ditugu, munduan dauden bi top 10 horietakoak. Bat izango litzateke noski, denontzako ezagunan Okavangoa. Okavangoa da, benetan toki magikoa, ez da? Munduan bakar horietakoak, nun azkenen da, Okavango ibai bat, nun ez dan itxasoratzen, baina itxasoratzen da, garai bateko itxaso horretan, nun gaur egun itxasori desagertua dago, lur kontinente barnekaldeko itxaso bada, nun bertan itxasoratzen dan. Eta orduan, bere delta horretan sortzen da sekulako bizitza. Zein da arazoa? Noski, delta horretan ez daudela errepideak. Orduan, dauzkazu, bi aukera nagusi, ez da? Bat izango litzateke, hain ezaguna dan, ez da? Hartu avion eta helikoptero bat, eta deltan gainean, ez da? Bere ikuspegi bat hartzea, baino, airetikan, gertatzen den, izugarri garestia, eta gero daukazu beste aukera bat, dala, are garestiagoa, dala, bertan barneratzea, nun izan daiteken, tipiko nez eta mokoro batean dala, bertako egurrezko txalupatxo batean, ez da? Eta bertan, ia ez dago hurik, azkenen delta bada, nun desagertzen dikoan, eta batez ere, animali gehien egoten dan tokieta, ur gutxien dagoen tokietan, nun ezin dezu, txalupa handi batekin ibili. Horretikan, juten dira, egurrezko mokoro horretan,
pertiga batekin, ez da, irudikatzeko, gondolero baten antzea, lurra ikutuz, ziurtatzeko horazpian ez dagoela, hipopotamo edo animalirik, eta juten dira poliki, zaratarik ez ateratzen, baizketa, zaratatxo izango da, kan, golpetxori, pertiga, egurrarekin, inguruko animaliak pixka bat urrundutzeko, baina ez beldurtzeko. Bai, hau da, nahi dezu, bideak, animaliak tokitxo bat uste zure mokoroan, ez da, gehi urruntzen balin bat dira, ez dituzu ikusiko. Bai? Eta, mokoro hauek hartu alizateko, badaude kanpaleku batzuk, bertan, nun gertatzen dira, ja, izugarri garestiak. Bai? Nolabait, safariaren munduan esango genuke dela, goi mailak hori, nun hauetako toki batzuk, ez da, gozatu ez daizke, lasai asko, 1.000, 3.000 euro gaueko. Bai? Edo garestiago. Wow. Bai? Orduan, hori da nolabait, Okabango deltaren, ez dakit, oztopoa, ez da, oso garestia gertatzen dala. Hori, delta bertan murgildu nahiko bazina. Orduan, jendearen gehiengo zer egiten du, juten da maun da, ingurune guzti hortako hiriburua, eta bertan saiatzen da lanola, egun bat, edo 2 eguneko esperientzi bat eukitzen, behin bertara joan da, ezin dezulako, botxoan hautzi, Okabangon, barneratu gabe. Bai? Baina egia da, lehen aipatu duguna, ez da, gertatzen dela esperientzi benetan garestia, eta deltan bertan lo egin nahiko bazenu ja, izugarri garestia, ez da, izugarri. Hor, Angel, lehen aipatu dugu, animaliek ikusteko segurtasuna ez, Namibiako kanpaleko egiten esiba bazegoela, ontzi hauetan, seguro alda animaliek ikuste, esan hipopotamo batekin topatu ezkero, ez dakit? Bertako gidari batekin joan da, nolabait, nire honek ere, jetxino bere garian zanbezi ibaia, eta ziurtatu nintzen ez da zentzudien azkenen bertako arauak. Berai badakizkite zentzudien bertako arauak, eta arauak da, nolabait, ohartarazte animali hori ni hemen nago, ez beldurtu, bai? Orduan, animalia jakimaru zu bertan zaudela, bai? Horretik, trukoa edo, nik pirauan ninduan erabiltzen txiflo bat, txiribito batekin ibiltzen zen, zaratari ateratzen, orduan, animaliek entzuten ninduten, orduan, urrundu egiten ziren. Bai, eta jarretzen bereikin, badator xelebre hau. Bai, baina ikusten dugu ez dala arazo bat, badago, urrundu gehan nahikoa, eta badutu bere tokia. Orduan, berekitzen dute, perti horrekin, mokoroa jotzen dute, zaratatxo bat ateratzen dute, eta urrundu egiten. Arazoa litzateke animaliak ez ustean topatzea mokoroaren popa edo punta edo pirauaren danakoa eurak ikutzen. Eta ez usteko beldur girorretan, hor bai erreakzio igual arriskutsuagoa dizatez. Hor dago arriskua, baina nola lautada izugarri badan ez da bide irikitzen horretarako. Ez da, begira da, luze iristen da, eta, zuhortxe zabiltza, tak, zaratatxo hori ateratzen, bere ikurruntzen dira, eta antxegongo da, hipopotamo taldea, edo elefante taldea, bere zereginetan, edo atxeden hartzen, edo jaten, azken finean. Naipatu dugu Okabangoa, maun, eta maunen egin daiteke diru aukitan nahi dezuna, ez da egin dezakezu parakaidismoa, eta antxe parakaidasarekin erori, ez da, justo Okabango hortan, diruarentzako eta benetan muina, animaliak ikusi, esperientziak bizi, eta noski paisai ezin ikusgarriago batean, ez da, desertua, basamortua, gatz lautadaren tartean sortzen dan bizi elementu hori, bai? Orduan, gomendagarria, eta honek irikitzen diguna bidea, agian ez zain garesti gertatzen dan bigarren aukerara. Dala, utzi Okabango ibaia eta Txobe ibaira joatea. Eta, kasu honetan, aurrekoan aipatu genuen Maun iria, hemen da Kasani iria. Hemen dago Txobe Parke Nazionala, beste parke nazional guztiak bezala, hemen badago, ibai ertzea eren inguruan, ez da, zure ibilgaioarekin joatea, baina hemen sortzen da, berriro, munduan, oso apartekoa den esperientzi bat dela, Txobe Parke Nazionalan daude elefante mordoa, ibaiak, ez da, batez neguan jungo bazina, ibaiaren maila jetxe egiten da, eta orduan sortzen ditu irlatxoak, nun, bere garaian, urak estaliak egon direnez, bertan bere limo utzi du, eta sortzen dira, sekulako belardiak.
ezta? Nun elefantentzako gura da, bertan Paradisua. eta paradisua, jotasu jaten egoteko, eta bere gorpuzkera hundiek, belarrez, ederki betetzeko. Orduan, ematen dira oso elementu politak, ibaia, bai, irlatxo horiek, eta elefante mordoa, eta elefante asko, ibaia zeharkatzen, igerilari oso onak dira, elefanteak. Orduan, egin dezakezu txobe, lehen aipatu dugun bezala, ibaia ertzetikan, baino, bentan gomendagarria da, bertan ja bai, txalupa bat hartu, txobe ibaia, badu, beste fluxu bat, orduan, badaude txalupatxoak, ez da hundiak noski, nun, bardenatzen zaituzten, antxe sortzen den, ez da delta bat, baina bertako ingurune, ibai ingurune hortan, ezta? Angel, txobi ibaiera beste bueltate inbarku du urrengoan, ze arratsaleko 6 bueltan ditugu, eta saioa agurtu behar du. Guaindiken bagiltzegu Botsuana puska bateako. Urrengoan Angel Botsuanaren inguna hariko zaigu, baina agurtu behar dugu, azken orduko eta informazioaren ariari leku egiteko, beraz Angel, mila esker eta esan dakoa, laizter beste buelta bat egin, eta joango gara txobera, Markus. Txobe, Namibia, Botsuana, 2. atala urrengo batean. Eskerrik asko Angel, baita zuri Mai eta Julen, bagoaz aurrera zuei entzule, bagoaz astelener arte, 4:00 hemen izango gara. Aio! Keep calm and bigarren kafea.